Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Antigora. Antigoko txapelketa bere azkenetara iristen ari da. Gaur eta bihar finalerdiak datorren larun batean finala. Eguraldi bikainarekin, temperatura atseginarekin, bero pixka bat egiten du, eta pelotalekoa lepo. Gaur jaialdia 6:30 danaztekoa da, eta arratsaldeko 5:00 lehen pelotazaleak baziren hemen ja, ordua baino dezentez lehenago, ordu terdi lehenago, txanda egiten sarrerak erosi izateko, eta gaur behin gehiagoz sarrera guztiak saldu dira. Ez da zaila esango du norbaitek, 250 lagunentzako edukira dueleko pelotalekoak, baina gaur ere dena bete da. Jaialdia benetan ederra saltzen da, gizenozkoen txapelketa jarraitu duzuenok ondo zagotzen dituzuen untzaraino iritsi diren pelotaria finalerdietara, eta emakumezkoetan Gerriko Gorriz, Ibarrola eta Ruiz de la Ramendi, neurri baten profesionalak, beraiek enpresa dutelako, eta Etxegarai eta Gaminde Gerriko ordine ditugunak. Ondoren gizonezko finalerdia promesetan Zestao Garaino, Murua eta Santestebanen kontra, eta azkenik eta elite mailan Rekalde eta Pezegia, Fernandez eta Sotil. Gurekin komentarista lanak egiten gaur Mikel Aranguren hementxe auzokoa, pelotaleko ondo ezagutzen duena, pelotari izan delako, pelotaria delako, eta Antigoko pelota txapelketak eta Antigoko pelotalekoak beretzat sekretuarik ez dauka Mikel Arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñaki. Behin gehiagoz, ederra saltzen zaigula pelotalekoa. Bai, frontoia esan dezun bezala ez, oso goiz hasia jendea etortzen da itxura bikainak dago, eta baina 3 partidu printzipioz orekatuak diago ikusiko dugu, baina atxaldeon bat pasatzeko osagai guztik daudela aurrintzat. Ibarrola eta Ruiz de la Ramendi emakumezkoetan, enpresa profesional bateko pelotera dira, Etxegarai eta Gaminde. Zer espero zuen lehenengo partidotatik? Bai, esan dezun bezala gorriak adoseko pelotariak diaz, urten partido asko jogatzen dituzte, baina nik uste maila honetan batez ere Nara Gamindek diferentzi markatzen ditula eta igual urdinen alde ikustet partidua. Bueno, lehenko egun baten izan genuen gurekin Iñaki Lizaso, komentarista, Gipuzkoako Pelota Federazioko presidentea, eta esaten zigun, zijoala, Mallorcara. Joan zen Mallorcara, zu ere Mallorcara joan zera, kontatuko diguzu zen moduzko esperientzi izan den, baina aurreratu diguzu, ia 4 egun egiten zuen Mallorcan pelota jokatzen, 40 lagun bertan, zuretzat ja oker espaldemeno 3. aldia bertan zerela, zer moduz Mallorcan? Oso ondo, esan dezun bezala 4 egun izan zian, abuztu 10-etik 14 arte, finalerdi eta finala jogatu genitun, eta ia esan esperientzia oso ona, jende mordoa elkartu zen frontoien, 400 lagun ustez finalean, da 3. urtea eta urtetik urtea ikustea jende gehiago gertuatzen dela eta jendea gogoz daula eta gutzako plazer bat. Egun baten botillera ere izan zen duten, Jago Barrasate entrenatzailea eta Mallorcako entrenatzailea eta bere laguntzailea ere, Pitxer Alkiza, biak gainera oso pelotazaleak izan ziren partiduan. Hoi da, han azaldu zian biak, haiek bai ja 2. urtea, area juten dianak, han daude, baina gure gana gertuatzen dianak. Eta, bueno, gutzako ere bai, Jagoak intratu eukitzea eta gustagarria baita ere. Azkarrik asko Mikel, goazen gure tokira, komentarista tokira, bagoaz, eta berehala, ekainera eskatu diogu, epailei, gaur xuxen hasi behar dugula, beste 3 partidurekin, azkeneko partidurako argikuntza artifizialen arazoak egoten direlako, eta lehemailen gauzak xuxen joateko, gure bagoaz tokira, eta gaur 6:30 puntuan hasi behar dugu. Orantxe arte. El próximo
Batetik etorritako bi epaia alde batetik Peio Trantxe, txalo eroaileza. Eta bestetik Mikel Txoperena. Ordinez Maialen Etxegarai, oinatiarra, 19 urte, 1,62 zentimetro, eta Enara Gaminde, laukizkoa 18 urterekin 1,62. Hauek jazto zeinen finalerdia dute. Honek esan nahi du, gaurko irabazlea datorren larunbateko finalean izango dela. Eta bia jokatuko da bigarren finalerdia, eta noski, gaurko irabazlari aurkariak, bihar garaile izango den bikotearen kontra. Bueno, Mallorcakoarekin bukatu dezagun, zaten zenean, larunen balagun, pelotalekuaren eko berezia mendaz, Bai, pelotalekuango masiak nola ditzen dira, nolako bila barruan frontoi badaukana, hemengo Trinitate plazakoan estilokoa handiagoa, baina nola frontoi ireki bat eta lehor bat, eta egia oso txoko berezia da, lan zuaitz batzu daude, eta, bueno, toki oso atsegina da, jendea benetan gustua dauten da. Eta bertako pelota zaleak ere bai, baina gehienak han inguruan bizi diren euskaldunak. Edo udara pasatza joan diren euskaldunak. Hori da, gehien bat han bizi dian euskaldun asko, edo haiek bisitatzea doazenak, oporretan daudenak, baina bueno, bertakoak ere, egia 3. urtea dela, eta geroz eta gehiago gerturatzen diela. Pelota eskola bat sortu dute aurten bai, eta horren arirare, horrek pixkat mugitzen duango jendea, eta... Ia, Mikel, etxean bezalaxe. Ia, bai guan ia etxeko, 3. urtea, eta... Bueno, Leon Castilla bota dute, gorri egokitu zaie sakea. Gorriak gogoratuko dugu Ibarrola eta Ruiz de la Ramendi ditugula, eta Orduñak Etxegarai eta Gaminde. Eta alako zatzen zaigu. Xuxen ekitea partiduari, 6:30 iragarria, eta minutu balenago gainera. Sake atera Ibarrolak, eta ondo erantzun Gamindek. Ruiz de la Ramendi. Gamindek eskoinez. Ruiz de la Ramendi ez die botoenak egin ondo jaso du. Ezkerrez Etxegaraik ez jaso. Ez die botoenak bat eta gutx, gorrientzat, Mikel, lehenengo tanto. Hor gaizki jo duzta, baina bihurtu inda pelota paretea eta eskentzen dut. Pelota guzta igual, gehi oso bizie, eta nik uste Orduña galeatzen duenen aldatuko dela. Sakea, Aizan Ibarrolarentzat. Hor da Iruñarra. Lautik dute hau sakea eta falta 3. Ezkerrez Gamindek. Era, Ibarrolak biparateko botanek izan du, bota ere bai, baina gaizki botatakoa zuzenen zapazpira joan da eta markagailuan bana. Partiduko lehenengo berdinketa. Beti tentazioa ez, kontoi txikia da emateko beti seitun goda otar dela tanto egiteko eta partidu hasieran askotan ikusten dut. Eta beste egunetan bezalaxe, ohar bat, zuetariko norbaitek zerbait komentatu nahi baldin badigu. Eta batez ere nik benetan eskertzen dut, nundik ari zeraten torneo jarraitzen, nundik gaurko partidua, eta ze espero duzuen, edo zein gustatzen zuen, edo zerbait komentatu nahi baldin baduzue, badakezu zarrekin hori zen, mesoa bidali. Eta artetxoa daukagunen, irakorriko dago. Tanda jokoan da, markagailua bana. Txarai, kantza erdian, minuta erditik. Ruiz de la Ramendik, lauteretik. Gaminde. Ezkerrez Ibarrola. Gamindek, arrimatu pelota. Ruiz de la Ramendik atera. Etxegarain, Zabalera. Boleaz erantzun. Atzera Etxegaraik. Ruiz de la Ramendi lauteretik jaso. Txokoan Etxegarai. Eskuinez Zabalera, barruan ote, barruan eta tanto. Ondo Etxegarai. Ondo Madalen, hori, ja bigarren Bieta bat tanto. Orduñak markagailuan. Zaola bilatu duna eta hor inaundi egiten da beti. Eskagai erortzen da gorro. Bieta bat. Gamindek taktika egarri gotxetik, moztu eta beti ezkerra bilatu eta erabat oingo tintzat horrea irabiatzen. Zaker Etxegarai. Ruiz de la Ramendi bostetik jaso. Etxegarai boter jokatuko du, gitarritik. Ezkerrez Ibarrola. Eta gaur, Donostia aldera, turistak noski beti itortzen direla. Baina, horietariko asko, gaur hemen ere baditugu. Eta bere garaian Donostiako alkate izandakoa Juan Carlos Izagirre, hori ere hemen da, jasaten zian ditu, Alemaniako kuadrilla batekin atorre. Hemen, dude bainero eskuzko partidurik ikusi eta gaur partidua ikustera. Ezkerrez Gaminde. Hau edo zinetzako da, polita, Mikel.
Etxeko entzat bai eta kanbotik atozen entzat ere ikusteko polita. Bai, baina igual frontoi luze baten da partidu hola desorrika eta uste garretxea, eta lehenengo bateako igual hau divertigarri goitzen dut. Ja. Etxegariren pelota oso arro joan da, baina barruan da. Eraman Ruiz de Larramendik. Zabalera, intentzia bai Etxegaraikona. Dejada botatu Zabalera. Txapapera ordea. Galdu duen bigarren pelota eta partiduko bigarren berdinketa. Banakoa izan dugu aurrena, hau binakoa. Intentzia hona zuen ba, Mikel? Asmoa oso da, eta ikusi bare bai, etxapa jodu, baina gainontzeko. Markagailuan mina. Sake Ibarrolak. Ezkerrez gaminek ondo erantzun. Ibarrola bipareatako aderra, tanto. 3-2, tanto polita. Lehenengo akalen biparetakin, eta bain asmatutetan. 3-2. Sakea izan Ibarrolaren zat. Hasi urtuko Iruñarra. Orda Ibarrola. Bote egin laudan, sake gurutzatua. Ezkerrez, erantzun honak Gamindek. Ruiz de Larramendik lauterretik, arro pelota. Eskuinez, jetxe Gamindek. Ruiz de Larramendik atzeratu. Gamindek ezkerrez, Zabalera. Boleaz, Ibarrola. Zegarai, arro pelota atzera. Ruiz de Larramendik bosterretik, gora. Beste berdinketa bat. Olatze galdu den lehenengo pelota, Iruna. Bai, baio goitxu hori hasieran. Egia da urdinak, diela gorrik gehiago muntzen aldean zuten, eta partidu horra jornala igual erabakigarri izan dut, Iruna. 6 tanto eta 3 berdinketa ezin gehiago. Bana, bina eta orain Iruna. Sake Maialen Etxegaraik. Agorren kuadroan bote egin. Sake gurutzatua. Ezkerraz Ruiz de Larramendi bostetik. Ezik jaso. Sake egindako estreineko tantoa. 4-3. Bai da, Etxegarai, pare bat faio inditu, baina intentzioekin pelota guztik. Egin egizia da, eta galdu duen bi egitakoa gainera intentzio guztiarekin, Zabalera bota duen pelota, txapara joan zaigana. Sakea, atera du Etxegaraik. Ruiz de Larramendi bosteritik, ezkarrez ezin jaso. Eta sakedi beste bat, Mikel. Bai, eta berdina. Eta zelari bakizutze pasatzea. Bi pelota sakez boteazkio, hirugarrenea ja, dardarka. Izake hon atera ditu. Bitan doan egin ditu. Ia segidan. Sake Etxegaraik. Meretzi urteko Ñatiarra. Sake gurutzatua, bolea sartu da Ibarrola. Etxegarai txekoan. Ibarrolak ezkerrez jaso. Etxegaraik. Uts. Bueno. Aurrena Txoperena epaileak urdin markatu du. Esan dugu, txarra eritu zei, baina hona izango zen, ez ez. Bere ala zuzendu du. Lauta bost. Zalantzakoa, Bada hor protesta egiten duenik. Otxik ez du, batea txapak ez dara eta Ibarrolaren zesakea 4-5. Gamindek ezkerra zoaz ondo erantzun du. Olatz, Ruiz de Larramendik. Arrimontutako pelota. Ezkerrez Gamindek. Ibarrola jetxi. Gamindek, hau bai. Hau nabarna konta gertzen. Bai, honek soinu ere alaxa dira du. Bost da markagailu. Eitu txapak goitu horrenik, Bai. Gorriak egindako bosto egitatik bakarra dolkate eginda, bera Ibarrolak egin duena. Besteak aldutako. Ibarrolak atera. Aminek ondo jaso. Ezkerra Ruiz de Larramendi bikain atzeratu. Aminde. Oleaz Ibarrola, minik egin gabe. Atzera Etxegaraik ondo. Ruiz de Larramendi bostetik. Hirugarren kuadrotik. Bikaina Etxegarain pelotaka da. Etxegarai bixi da, eskudukin. Bai. Zabalera oso bototakoak Amindek. Barruan, Ibarrolan erantzuna. Zabalera Etxegaraik. Jaso Ibarrolak. Otera Etxegaraik.
Ezkerrez Ibarrolak, eskura utzi dio eta kantza erdian, ondo Etxegarai. Ruiz de Larramendiren iparetakoa ona da, eta tanto. Ez dakit hori egin izuen, baina bikaina atera zaio. Bai, hain zehatz ez da egitineko zu, baina intentzio sokin botatako ipareta oso tanto bikaina. 3-3 partzialarekin, bulta maniote markagailuari. Galtzen zeuden, 5-3, irabazen ari dira 6-5. Eta pelotean emate urrina gehiago diela, dominatzen duela, baina beha egin dituen akatxo batzuk eta gorrien pare bat egin. Bien artean lau galdu dituzte, Mikel. Zabalda intentzio guztiarekin Xaka Ibarroldak. Duda izan dut Zoperen aurreko epaileak, atzeko epaileak, Txantrek ez du izan inolako arazorik besoa jasotzerako orduan, eta noski Xakez egindako tantoa da, markagailuan 7 eta 5. Gorriak Xakez lortu dute lehenengoa. Txantre zeitu natxatu du da epekatu du. Izkorri joak egun orketa da. 9 minututan 12 tanto. Ondo erantzu Xake Gamindek. Ruiz de Larramendik irutarritik. Gamindek ezkerrez. Barrolak, bota dejada Zabalera. Ez jaso. Etxegarai ondo ailegatu da. Baina, Ibarrolaren merituz, markagailuan 8-5, irutanteko aldearekin. Bai, eta Ibarrola ondo, ausartai da jogatzen. Gehi komplikatu gara, baina ja initu. Itanto bat iparetan batekin, baina bai gainatuta Zabaldea. 8-5. Takea, aizan Ibarrola gontzat. Takea atera du. Ezkerre zondo Joso Gamindek. Biparetakoa, ona ez, ikaragarria. Ibarrolaren biparetakoa. Intentzio guztiarekin biarritakoa, eta ze ondo egin duen markagailura igoarazi duen 9-5. Bide bixi dauka, ikutu du eta onti saikutu orduko zirezti du. 9-5. Xakea, Ibarrolaren zat. Xake atera, gurutzatu da. Ezkerrez, Gamindek ondo erantzun. Ruiz de Larramendik. Eskuinez Gamindek. Ruiz de Larramendik eraman. Ezkerrez Txokora, ona da eta tanto. Ezaketari egin nahi zuen, baina Txokora bikain joan zaio, ies egindako pelota esango nuke, justu eraman duena, baina horiek asko balio dute. Bai, iesin dago. Segi eta 9. Arrimatu intzaio eta golpea alde tira. Segi eta 9. Eskerrik asko, Javi. Ia, 3 urte hitz egiten egon behar, da eskertzen da freskagarriren bat kasualtan ura izaten. Urare lehortzea bukaerako. Tando jokoan da, 6 eta 9. Ondo Gaminde. Ezkerrez Ibarrola Joso. Etxegarai. Zabaletik atzeratu arrimatu pelota. Ruiz de Larramendik olatzek atera lauterritik. Etxegarai. Arrimatu berriro. Olatzek ezkerrez. Etxegarai arrimatu berriro ere. Beti horreri da, Olatzen ezkerra beti horra idia biatzen, Bai. Iru terdien moztu. Tanto, ondo. Ezkerrez bikaina Maialen Etxegaraik egindako tantoa. 7 eta 9. Nik uste ez, peloteon pixka dazten dienen dominatzen du, gehiago diala ematen du, baina oingot, seriotasun hori o fidagarritasun hori, du topatu. Maialen Etxegarai sakea. Iñatiarra 19 urte, 1,72 zentimetro, eta hor dijoa, sakearekin bitanto lortu ditu. Sake arroa, lauan botekin jozarri du. Ruiz de Larramendik eraman. Botera Oñatiarrak. Biterritik, txapa gainean moztuz. Onda Ibarrola, ezkerrez jaso Etxegaraik. Kantza erdian, Ruiz de Larramendik eskuinez. Ezkerrez Gaminde. Ezkerrez orain Etxegarai, boleaz ezin. Ibarrola bolea sartu da pelota hartara, baina ez zineraman hortzik atitu zaiozkoan bertan eta 8 eta 9, Mikel. Bai, bolea Areko tasun ondiarekin dijoa partidua. Bai, eta indakoa baino segurazki gehitzea kontatzen, baina galdutako esentez gehi izan dugu.
Gorriak 3 galdu dituzte, urdinak 4 galdu dituzte. Gorrien 3 egitatik 2 Ibarrolak, 1 Ruiz de Larramendik, eta urdinen 4 egitatik 3 Etxegaraik, 1 Gamindek. Handa jokoan, Ruiz de Larramendi sake erantzun. Gamindek eskuinez oso ondo. Eskuinez olatz. Eskuinez Gaminde moztuz. Ezkerrez jaso Ibarrolak. Pelota bila Etxegarai. Bota dejada Zabalera, Ibarrola jaso. Ezkerrez ondo atzeratu Gamindek, atzerak akorrika Ruiz de Larramendi eskuinez eraman. Gaminde lautik, Zabalera, Ibarrolak jaso eskuinez. Ezkerrez bota dejada txokora, eta tanto ederra berriro. Maialen Etxegaraik egin duena. Partiduko bere 5. tatoa, eta partiduko 5. berdin eta bana, bina, iruna, 5, eta orain Mikel bederatzen ditugu. Dejada polita berriro. Eta gehiena, igual, txera ikusatzen ditzen. Intendun dana intentzio bat egin, pelota area eta honean multu, eta miniten Gaminde da, igual, pixat deseoso, ez? Esko mozten, da ez dio hartzen pelotai neurria. Etxegarai pelotari eskuina, baina ezkerra ere oso ondo moldatzen duena. Ezkerra sakea, erantzun Ruiz de Larramendi justo, baina erantzun. Ezkerrez Gamindek, ezkerrez Ibarrolak. Eskuinez Gamindek, jas Ibarrolak, ez du aukera txarra Etxegarai pelota hortan. Sartu garria eta pelota atzera, posterritik Ruiz de Larramendik eraman. Etxegarai txokoan moztu, biparetako Ibarrolak, atzetik etorriz, ara. Eskuinarekin jotzeko asmoa, bote txarra egin dio, oso behartuta ezkerrez jo behar izan du. Eta gorrientzat tantoa, 10 eta 9. Bai, ibiliko zala pentsatzen zuen arak ez, eta bolte arroa dio, eta azkenen momentun ezkerrakin, ez da mondatu. Buena jartzeko. 10 eta 9. Bizkor hor, Eko iritsi eta balio nintzen. Ibarrolaren sakea. Ondo erantzun Gamindek. Ezkerrez, Ruiz de Larramendi. Garai, Zabalera, Ruiz de Larramendi korrika Zabalera ondo eskuinez. Gaminde, arrimatu pelota, Ruiz de Larramendi atera. Etxegaraik, naztu txabaganean. Ibarrolak ez du jaso. Hemendik ematen zuen emateko moduko pelota zela. Bai. Esate dizut hori, zalantza dauka dakozak ere Etxegarairi apuntatu, edo Ibarrolari galduta Etxegarairi apuntatuko edo, Edo? Galdutako. Galdutako. Eskura etorri zaio eta... Vale. Hala apuntatzen dugu. Gu baino gehiago dakinari beti kasu. Maialen Etxegarai esakera. Aguaren kuadroan Zabalean botekin, saka arroa atera du. Ruiz de Larramendik eraman. Etxegarai jatzen. Ibarrola txakoa. Ezkerro jaso Etxegaraik. Ruiz de Larramendik irutik atzeratu. Gaminde. Eskuina Ruiz de Larramendi. Gaminde lauti. Ruiz de Larramendi, astetik. Lauaren kuadratik Zabalera Gamindek. Ruiz de Larramendik ondo eraman. Aurrean utzitakoa Etxegaraik ondo jaso Ibarrolak. Atzera Gamindek. Ruiz de Larramendi biparetakoa, minik egin gabe ordea, orain boleaz Ibarrolak. Ara, ez zuen Gamindek aukera txarra, baina ez inperetuari jaso. Eta gorrientzat, 11. 11 eta 10 Mikel. Atzeenik hartu gabe orain di pelotariak. Ondo prepauta dago. Bueno, materialaz dago, ez dugu komentatu. Jogatzeko pelota ez, bentsa ditu batzen du. Zuni difixo goa komen zaiela Gaminde minite golpekin, baina Gaminde proietesuko ondo azkano ez, baina deseroso bai ez. Zin agindu eta irabazi nahi badu hortik etorri beharko du aldaketek. Emakumezkoen eskuzko pelota zizenean, gehien bat orduan pelotako xoarekin jokatzen zen, baina egia esan niri pelota gehiago gustatzen zait. Toke pixka batekin mistoa, beste pelota bada. Soinua bera eta jadena. Ikusteko jantzioa, hotxa, jokabidea baita ere. Bueno, evoluzioa dago ez, poliki. 12 eta 10. Sake Ibarrolak. Ezkerrez ondo erantzun da. Iparetakoa, eta azer tanto atera zaion. Negarrez aliagatera pelota txapa gainera, baina arropa ezina. Ibarrola biparetakoetan artista.
Bai, Eta markagailuan, orantze partiduko, ez partidu galderik handina esateran indoan, ez bederatzi da guztiak izan dute partidu galderik handina. Lau tantoz, orain, 3 tantoz, Mikel, Mairu eta Amar. Bai, lotxagoa gai da Ibarrola, eta ja, 3 tantoen ditu Ibarretaz, zein baino zein nobek. Sake azkar ez jaso Gamindek. Ibarrola, 3 atatik dejada txokora. Eta tanto. Beste bat. Bai, Bera daukagu laukoteko honena. 14 eta 10. Txaten ari gana den bauzten, askotan errepikatu da, baina nada, David pixkat deseroso eta brazuen badauka, no ez? Baina bere oiko mailatik bera xamarren. Hori denboa da, eta partidu asko batzen. Sake Ibarrolak, erdi ateratakoa. Aurlariak Txegaraik erantzun. Ibarrolak zabalera moztu. Jaso Txegaraik. Ruiz de Larramendik ezkerrez. Entregatuz pelota. Zabalera moztu Txegaraik. Jaso Ibarrolak. Atzelariak eskatu. Utzi eta Gamindek atzeratu. Ruiz de Larramendik eraman. Gamindek diparetako huts. Eozer gozatarako zuen pelota ona. Baina ez du asmatu. Bai, eta orain bai. Atzen nahi da, deskizia. Partidu galderik handiena, Mikel. 15 eta 10. Bai, denboa eskatu du eta beharrezko denboa, eta pixkat. Lasaitzen dian, zentratzen dian. Badiru digorrik eze asko ingabe, ja bentaka politia lortuko. Bueno, hemen pilotalekuan jende asko, dena beteta, baina Antigoko taberna talde, badakit, partida jarraitzen hariko direla, eta hor telebista piztuta dutela, bai Zarika tabernan, Oleio zen, entxe pelotalegotik gertu dagoen Antigoko bodegoian, Malandrinon, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo eta Bendaberrin, guzti ere eskerrik asko. Atxeen hartzen pelotariak eta, bueno, bostantoko aldea, esatera nikoa aldea handia dela, atzelari Amaita Olatz Ruiz de Larramendi oso ondota seguru adielako, kastigatu dute bi urdinak, bai Etxegaraik, bai Gabindek, asko entregatu du, asko mandu, eta Ibarrola oso ondo, artista daukagu. Ema tanto egin dituen, jokoan 6, sakearekin bat, oso ondo berari da hemen gauzarik ederrenak erakusten. Olatz zuzen, oso ondo, eusten, batzutan enara dominatzen, da Ibarrola horrein eskubik iminiten nahi da, egia. Sake Ibarrolak. Horda amasi urtuko irinarra. Sake gurutzatua. Eskubinez, ondo erantzun Gamindek. Ruiz de Larramendi jaso ezkerrez. Gaminde, hirugarren platotik jetxi pelota. Ibarrola jaso. Eskubinez atzera. Etxegaraik. Jaso Ruiz de Larramendi. Zabalda moztu, barruan da. Ibarrolak bildu ondo. Ezkerrez. Etxegaraik Zabalda eta Ibarrolak ez jaso. Bost eta gutxeko partziala sartu dute Mikel. Eta orain, duini gorantze da aukera. 11 eta 15. Bai, pixkat zuzentzen badian ikuste harrapatu gaitu da, Etxegarai ondo ikustu du, pelota intentzioz mugitzen. Baina, katxak eba egiten ditu eta hor da, pixkat zuzentzen badian ikuste harrapatu gaitu. Bi urdinen artean, 7 pelota galdu dituzte, 7 tanto, eta hori asko. Erdiak, bai, urdinak. Ruiz de Larramendi sake ondo jaso. Gamindek eskubinez. Ruiz de Larramendi irutaritik eskubinez, Ezkerroman gora. Errazan. Alantzarik ez, Olantzen pelota horrek, eskubinez pelotakoa. Epaik eba esaitu nortxatu du. Elgarri begira da bota diote, baina nabarmen zen Ezkerroman goian. Galdutako pelota, Olatze galdu duen bigarren pelota. Sake Etxegaraik. Hor da Maialen. Bolean laugarren kuadroan bote egin. Boleaz, erantzun nahi, baina ezin erantzun Ibarrolak. Eta sake egindako hirugarrena. 13 eta 15. Bolea ja esku sartzezuna, bestatzu oso noko ditu, baina... Eta horregatik askotan ari da gainera Etxegarai sake arroago ateratzen pelota loratua, berari bolea kentzeko eta Olatz behartzeko, baina ez.
Aber horrengo, 13 eta 15. Bi tantora torre gira. Etxegara izakean. Ezkerreman sartu, eraman ezkerra Ruiz de la Ramendi. Bota Etxegara izabalera. Jaso Ibarrolak. Gaminde. Ezkerra zindartsu atzeratuz. Eraman Ruiz de la Ramendi. Gamindek ezkerrez. Ezkerrez txokora airez moztu zondo. Olea zorain eraman Ibarrolak. Gaminderen pelotaka da atzera. Ruiz de la Ramendik eskuinez eraman. Gamindek, jetxi pelota. Ruiz de la Ramendik ezkerrez, gora! Bueno, lau eta utxeko partziala eta tanto batera, Mikel. Eta hor da hor pixka partido, ez? Enara gai baldin da pelota gozatu, itzea bidali olatz, gero bintartea olatz ibilian baldin badagate, iningo duen. Beti toki berdinetik gai baldin da pelotan, gozo. Zakean, Maialen Etxegairaren zat. Zabalean laugarren kuadroan bote egin, zaket burutzatu da. Ruiz de la Ramendik ezkerra zondo eraman. Etxegarai Zabalera. Ibarrolak, ezin. Asko ari da, Etxegairaren merituz. jokaldi egiten. Eskubikin Zabalea horretzen. Utsi egiteutena, mutietan eta nesketan, da mina handia egiten dana berezki frontoi honetan. Asko espotatzen dira jokaldi. Badaukagula partida, Mikel, badaukagula, 15. Bai, 10-15 egin ematezun hausteko hor bidean hor zorian zegoela, baina, bueno, etorri dira. Azkarren ditu, baina. Zake Etxegaraik gurutzatua arrimatuz pelotaz die bote hona egin Olatzi ondo jaso du, aukera Etxegaraik maztu txapa gainean, Ibarrola jaso, txokoan da pelota, maztu Zabalera, barruan eta erra Etxegarai. Erra izan da 16 eta 15koa. Osona artista tanto, ona txokoan behartu, eta arte pelota ona etorri zaioenean beste aldea. Aimar egitezu garaian, Bigarren kuadrotik hartu pelota azkarrez, ondo gurutzatu, eta ondo moztu. Aprobetxatuz baina, frontoia zabalagoa dela, eta zabal garrasta biatu zaila dela bultatzea. 25 minutu, partidu hasi dela. Ugaudokoak 31 tanto, eta oraindik ezertxo erabaki gabe. Lehenengo partian gorriak ondo dominatu dute markagailuan, 9-5 egon dira, 15 eta 10 ere bai. Bigarren parte honetan, 6 eta utxeko partzialarekin. Bai, ematen zuzen dudela pixkatu gineak, ez? Hasieran gorriak zuzen aitzia, baina igual urginen erreztasunekin bai. Aldea hartu dute eta bain pixka zuzen du dianen eta katxa gutxutu dituenen segitu ditu segitako erroskan. Altzatu dira aulkitik Ibarrola eta Ruiz de la Ramendi. Altzatu dira Etxegarai eta Gaminde. Eta epailen esanetara. Pello Trantxe hemen atzean pelotak saskien dituela. Eta aurrean falta arrastoa zainduz Mikel Txoperena. Ezkerrez Ruiz de la Ramendik. Goian baino barruan. Gaminde jetxi. Ruiz de la Ramendik ezkerrez, ezin. Gaminderi apuntatuko dugu. Zazpi eta utxeko partziala. Bikain dut. Hor miniten nahi dira, hor Igorri ezkerrakin gehiago kostatzen zaie eta hor ondo mozten asmatzen. Biak ari gira hor pelota asko jartzen, Asko aidea. Olatz asko behartzen du eta pelota asko entregatzen du. Seguru da bil. Olatz baino minik egin gara, pelota asko eramaten du. Sake Etxegaraik, 17 eta 15. Sake arroa. Bote txarra egin dio. Ondo Olatz ez zuen erreza. Zabalera moztu, eskuin ezotzuk egitentzia azkenen ezkerrarekin Ibarrolak. Atzera Etxegaraik, atzerak akorrika Ruiz de la Ramendi eraman. Ezkerrez Gamindek. Olatze jaso. Gamindek beste bat Zabalera, tanto, ona Gaminde. Bikaina, Gamindek egindako tantoan ez 8 eta 15. Hau da, bolada, Mikel. 8 eta utxeko partziela. Eta pixkat enara asendatu da eta ikusteaz. Diferentzi handik markatzen ditu. Hora 15 eta 10
esperatutazion pixkat, baina batxaren aldik. Aia lehen zakera. Abalean laugarren kuadroan bota egin, zake arroa atera, Ibarrularia ireak enduz. Ruiz de Larramendik eraman. Atzeratu Etxegaraik. Ruiz de Larramendik hau ere jaso. Etxegaraik, Zabalera. Ibarrolak ondo erantzun. Etxegaraik txokora. Ibarrolak ezkerrez jaso, Zabalera egin bera jokaldia eta tanto. Ondo izane. Etxegarai igual iriste zala, baina aurreatu nahi izan du airean bila eta ez da iritsi, botea atzeatu balitz, iritsiko izan. 16-18. Txake atera du Ibarrolak. Eskuinez Gamindek erantzun. Gaminde lautaretik. Ruiz de Larramendi ikutsi. Etxegarai pelota bila hirugarren kuadro, arro pelota atzean. Eskuinez Olatz. Kaso Etxegaraik. Ibarrola biparetakoa, ona eta tanto. Ez zuen erreza, antzeman dio Gamindek iparetako botako ziola, joan da, baina efektu eta guzti egin dio botea eta hori jasoko zuenik ez zegoen. Bikain, lau ustetan ditura Ormabikoz eta lauak oso ona. Konti saikutu orduko lurren. 17-18. Horde Ibarrola. Ezkerrez Gaminde jaso. Ibarrola gotera hirugarren kuadrotik. Zabalda moztu. Jaso Etxegaraik. Jaso Ibarrolak. Txokora Etxegaraik. Jaso Ruiz de Larramendik. Gaminde. Bizko arratzatu da lorrean zegoen Ibarrola. Zabaleko jokaldi horretik. Gaminde lautik. Ibarrolak irutik txakoan. Etxegaraik moztu Zabalda. Jaso Ibarrola ze jaso duen. Etxegarairen pelotak da arroa, rebotetik hartu da, atzerak akorrika oso bote tente egin dio pelotak eta ondo jaso da Ruiz de Larramendik. Atzera Gamindek, Ruiz de Larramendik hau ere eraman. Gamindek, ezkerrez, erdi utxe ginez txokoan. Jaso, Ibarrolak boleaz Zabalda Gamindek eta ze tanto egin duen. Bueno, tantoaren bukaera ona, baina tanto guztia izan da ona, Mikel. Partiduko tanto dena. Ondo muitu duen aruna Etxegaraik, tantoa. Zenditu dugu horrek eta bukaera ere... Ona, bukaera bikaina. Bolea bikaina. Boleaz, atzelariek hemen bolea gutxi jotzen dute, baina oso ondo motatu da Enara Gaminde, laukizko 18 urteko neskatoa, eta bikain bukatu. 19 eta 17. 18 urte azka, baina ze patxadakin da, ze konfiantzakin jabazten. Txake atera Etxegaraik, Ruiz de Larramendik ezkerrez jaso. Eskuinez atzeratu Etxegaraik, boleaz Ibarrola oso ondo, ezkerrez Gaminde Zabalera. Ruiz de Larramendi ez dakit ondo egi ulertu diren Horbigorriak, seguruz ez, boleaz Ibarrolak, jaso Etxegaraik ezkerrez. Ruiz de Larramendi botera. Irutertik eskuinez Gaminde, ezkerrez Ibarrola. Botera jokatuko Doñatiarrak moztu txapaganean txokora. Jaso Ibarrolak urrine tanto dominatzen, Gaminde aurrera joan da, moztu ezker paletan pelota sartu. Ruiz de Larramendik eraman, moztu Zabalera Etxegaraik, bota dejada Zabalera. Ze pelota jaso den Gaminde, bota beste dejada bat. Hau, ezin. Haze tanta ikusi dugun. Olkiak ordainetan oain olatzek, lehen genara sartu dio Zabalen, jokaldikin da oain. Oso tanto polita ere, Ezkeneko tanto hau da, partidu aurrera juna hola eta pixka negatuko daudela, tanto mugitu gok eta... Oso polita. A ber, bederatzi, amabi, amazazpi, hogei, hogeita zortzi, hogeita nasi, hogeita amazazpi. Egindako tantoak, eta estadistikak errepasatzerakoan, bi aurrelariek antzeko ari duze, Ibarrolak egindako bederatzi, Etxegaraik egindako 8, bat gehiago Ibarrolak, galdutako 3 dituzte, sakearekin bat egin du Ibarrolak, 3 egin ditu Etxegaraik, eta atzeraritan ere antzekoak, Gamindek egindako 4, galdutako 4, eta Ruiz de Larramendik egindako 3, galdutako 3. Partidu gogorra egiten ari dira, 32 minutu.
Baita, azkeneko tanto eta baina ritmoa igo induela ematen du, area eta honera da biltza, eta hortik baina hartu duen beteka. Eta ondoren promesa mailako izango dugu. Zestau eta Garaño, Muru eta Sant Esteban, promesa mailan, finalerdia, jokoan finalerako txartela noski, eta ondoren Rekalde eta Pestegia, Fernandez eta Zutil, Rekalde zenbat miresmen jasotzen ari denez bakarrik hemen Antiguo Nogokoan ere amezketan erakustaldia buruz-buruko txarketan, eta kontuz, Asperen esanetara dagoen pelotaria da, baita ere Kanseko, baita ere Loza, baita ere abezetxa, baina kontuz, ea laster ez dute duen debutatzen, aurten bertan ez dute duen debutatzen Rekalde. Dejada txokoan, ondo jaso Etxegaraik, Ruiz de Larramendi, Gamindek, Zalantza izan du Txaperena epaileak, aurrena berriro horreina markatu du, ez. Gaminderena Txapera joan da, eta beste berdiketa bat, 19. Partida hasian joitu, iruz palau, eskolde joa ez egun, dau bikain botateko dejada zan, baina txapa. Hona izan balitz, tanto. Bai. Ba, emozioa gainezka. 19, berdinketa askoarekin partida, 8 berdinketa. Zake Ibarrola katera. Gamindek ezkerrez ondo erantzun. Ibarrola, haze txispa daukan, haze genio daukan, haze nervioa, ezkerrez Zabalera moztu. Etxegarai jaso, Zabalean utzi. Ibarrola dena barruan ote da, ez dakit, barruan izango zen. Atzetik jaso Gaminde, moztu Zabalera, Etxegarai gezi jaso. Eta Ibarrola rentzatantoa. Baita ikustu eta jogatzeko forma hortan, Nafarraen kasta hori eta zu hori badakala, Hogei eta merezi. Genio hortan. Nafarra dara du izan. Palmares handia duen neska dugu, ez goaz dena aipatzera. Espainiako txapeldun eskuz banaka aurten juvenil mailan, Binakako txapeldun izan zen Espainiako mailan, Nafarroako txapeldun eskuz banaka, bueno, sekolako Palmaresa daukan neska da, bera dauka sakea. Atere du. Ezkerrez, jaso Gamindek. Ibarrola txokoan, Gamindek ezkerrez, Ibarrola jaso. Etxegarai pelota bila Zabalera atzera, jetxi, txapa gainan hona da, eta ez jaso Ibarrolak. Bikaina, Bai. Arriskatuta, baina oso da. Bai, gainera, intentzio guztiarekin etorri da hemen pelota bila, eta eman nion bezala eman da, hortxe, 3:30 lautik, ez zuen txapare urruti pelota horrek, baina ze tanto egin duen Maialen Etxegaraik eta beste berdinketa bat. Hogeinakoa. Oso nahi egiten Etxegarai sakean, sake arroa, ondo gurutzatua, Ruiz de Larramendik ezkerrez entregatu, aukerakoa dauka Etxegaraik, eaz egiten duen Zabalera moztu Arne egon da Ibarrola jaso, Gamendi atzetik etorriz, Olatze justu eraman, moztu txapa gainean Etxegaraik jaso Ibarrolak, Gaminde, Iruteretik ezkerrez. Ezkerrez, Olatzek, ona da. Zabalda Etxegaraik, Ibarrola jaso. Gaminde atzetik etorriz askoin ez eman, Ibarrola atzerak akorrika doa, Lauteretik jaso. Hau da urduritasuna daukaten pelotaria jokoan finalerako txartela, 20 markagailuan Ibarrolak eraman. Etxegaraik ezkerrez atzeratu, Ruiz de Larramendi bolea, zezin. Etxegaraik egindako tantoa 21 bera egintzat. Tanto horra bai. 21 eta 20. Pelota zalea gustora eta gu ere bai, Mikel. Gustua bai, hasiera igual eskatu lautza auki du txekin, baina azkeneko tanto luzetan ja emozioa eta tanto politek. Hakea Maialen Etxegariaren sakearekin 3 tanto lortu ditu. Jendearen txalo artean hor da Maialen. Laugarren kuadran botekin, saka gurutzatu, Ruiz de Larramendik ezkerrez, txapera, eta bukatu da partidua. Sakearekin, 4 tanto lortu ditu, 22 eta 20. Pronostikoan gure aditua erabat asmatzaile, 37 minutuko partidu ona, partidu polita, seguru, Mikel Arangoren komentarista lagunari gustatu zaiola. Bai, guztua egon gabe ez, favorito jotzen ditu urdinak, presa iratzu gotera, baina, bueno,
horri gaien lan hau zen du, eta Ibarrola azpimarratuko nuke, baina azkenean, kara kruz izan da, eta urtein atea da. Barkatik ez du momentu bat, Mikel, protagoniste bila noa, eta ea zakontatzen diate. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Batetako da gurekin Maialen Etxegarai, arratsaldeon da zorionak. Arratsaldeon, eskerrik asko. Gustoraz, ha? Bai, partio gorra izan da, frontoi zaila da, eta gustora inako lanakin. Azer lan egin duzun, Sakarekin primeren ibili zera, defenditu asko, erasoan ere asko, Zabalet imozotako pelota ikaragarria, txokoan, Zabalean, toki guztien ibili zera eta ia denetan ondo. Bai, Zakian gaur asmaudot, bilurrakin etorren, ze frontoi zaila da, baina asmaudot. Eta gero atakian, ondo sensazio honan neukan, eta pelota honekin eta fronte honetan arriaz gaumi da, eta ondo urten xakaz honetan, eta gustora bai. Lehenengo aldiz Antigon, ze sensazioarekin pelotaleko hola dena jendez beteta ikusten materiala ere diferentea, pelotalekoa diferentea, ze sensazio? Txapelketa izan oso berezisa da, aurreko urtean eta enoen euki aukeria jokaketako, aurten aukeria esatenean gustora hartu nuen, eta izan berezisa da gaina frontoia beteta jokaketia, eta beti entzuten da antigoko txapelketa eta jolaztia esaten dauen moiko berezisa da. 5 tanto seguntzera galtzen 15 eta 10, ematen zuen, oso zaila zela, egia da, zaila zegoela, baina orduantzi izan duzu inspiraziorik handiena, asko kastigatu duzu, olatz asko behartu duzu, ezker paretaren bila joan zera tegia beti, horrengon da akasotzun estrategia? Bai, azkenian ikusiunean boste bati galtzen gehitzela, deskansuan komenta du ez, ezin gebela oinetxi semifinal baten hola, eta azkenian enaraketan batera asko jokaketan du, elkarra asko ezauketan gara, eta nik uste dut batez begakua horre ondala ez, asko ezauketan gara, bakigu gure jokua zein jan, eta gero zorionez bueltia muixau. Maialen, zuek zuen egin duzue, orain biharkoaren zai, egon behar finalerako zein tokatzen zaizuen, ez da? Bai, bakigu tokaien dela gogorra izango dela, azkenean 4 pelotarixak nibe laundixian dauzen pelota isadia, eta gu finalaiko egunean guria ikera etorriko gara aldun dana, eta aurkarixa zein jan asko pentsauarik. Ezakit bi erretortzeko azmoria daukazu, baina bestela badakizu partidok denak zuzenean direla telebisatuak eta streaming bidez, zuk eta oinatiko lagun guztiak eta familikoeketan da dutela partida ikusteko aukera. Bai, ikusten du partiduak, bixarkua ezin naiz etorri, baina streaming bidez noski ikustikot. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Oinaterra, pozik, ea enara gamin ze kontatzen dugu enara, zorionak. Eskerrik asko. Gustora, ez da? Bai, lehenengo aldiz frontoi honetan eta saia indazte moldatzea, bai, pozik garaipena eta finalean egotagatik. Frontoi oso berezia. Bai, hori da, frontoi oso, txikerra, altura gitxikoa, Zabalera nahikoa dago, eta moldatzea tokatu da, eta ondo. Maialendekin komentatu dut, zema pelota saiatu zeraten arrimatzen eta Ruiz de la Ramendi olatz lanean jartzen, Bai, hori da, azkenean horretan saiatu gare, ez da, hormara sartzen pelotaz, genekigun horre mina ingo gendule, eta ondo.
Jo duzun bolea bat, jende guzti harritu duzu. Bolea eta tanto, ikaragarria. Bueno, nahiko atxelari izeteko, golean ona edo dekot, eta saiatu naz tanta bukatzea, eta ondo urten dazte, eta posi. Pelota zaleak hemen zuekin asko gozatzen duz, 3 kuadrotan sartuta, 4 peloterik ebitzen zelate askotan. Laurok zabalean, lauro txokoan, hemen dena desberdina. Bai, hori da, azkenean pelota be bajua izen da, eta atxeratuteko saia zan, eta bai, horre 4 barruen ibil gare, eta tikitaka polite gona. Bueno, Maialen izaten nion, zu laukizaldean da laguna eta familiarita esan, telebistaz direla partidak ematen direla, eta larumatean, bihar ere bai nahi zarezkero, zuen kontrarek ikusteko, baina larumatean ernegoteko. Bai, esango dut zidete. Gehienak, asko interesaten da emakumen pelotaz, eta ikusten bada. Eskerrik asko eta zorionak. Zuri, eskerrik asko. Bi irabazleak gurekin izan ditugu, orain guk ere atxein txikitxo bat hartuko dugu, eta lastar hasiko da Zestau eta Garaño, Gerriko Gorriz, Murua eta Sant Esteban, Gerriko Urdinez, promesa mailako partidua irabazlea datorren larumateko finalera. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat, hazteko moduko txokoa, itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara, une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
Bueno, minutu gutxitan hasiko da gizonezkoen promesa mailako finalerdia, lehenengo finalerdia, gogoratu gaur lehenengo finalerdia jokatzen ari direla, bai emakumezkoetan, baita ere gizonezkoen bi kategorietan ere. Eta gogoratu bigarren eta hirugarren partiduaren artean hiru zozketa egingo ditugula. Lehenengo zozketan mahala produktuak zozketatuko ditugu, bigarrenean Euskal Sagardoa eta hirugarrenean berriz lau bazkari edo afari Baskito Sagardotegirako. Comentaba que dentro de poquitos minutos ya comenzamos con esta segunda semifinal. Recordar que hoy hemos comenzado con las semifinales de cara a esa final del sábado 30 de agosto. Hoy son las primeras semifinales, mañana segundas semifinales a partir de las 6:30 de la tarde. Bueno, arratsaldean berriro ere, hemen handigoko pelota txapelketako finalerdien lehenengo eguna dugu gaur. Bigarren eguna. Lehenengo bikotea badaukagu ja finalerako sartu zaiguna. Hain zuzen ere Maialen Etxegarai eta Enara Gamindek irabazitakoa. Bihar izango dugu bigarren finalerdia. Okarrik ezean Goiuri Zabaleta eta Ane Mendiburu, Miren Arraiza, Mentxe Etxekoa, Antigokoa Izurun elkartekoa eta Itxaso Erasunen kontra, biharko oso partidu polita saltzen da. Eta orain, promesa mailakoa, Joanez Estao, Adunako pelotaria, Intza Garaño, Lekunberrikoa, Arkaitz Burua, atzoko 17 urteko pelotaria, torneo hontan dagoen pelotaririk gazteena. Bera eta ezagit, Kanseko Sotegiren kinta, baina Kanseko 18 urte egin berriak, eta Arkaitz Burua, txapelketako pelotaririk gazteena. Hauen ibilbideari begira, Zestauk eta Garaino jokatutako bi partiduak ligilan irabazi egin dituzte, bata 22 eta 11, bestea 22 eta 20. Multzoko lehenengo toki askuratu dute, eta Muruak eta Santestebanek lehenengo neurketa galdu egin zuten, eta bigarrena irabazi 22 eta 11koaz. Biak emaitza berdinarekin galdu zutena 11an galdu zuten, irabazitakoa 11an irabazi zuten. Mikel Aranguren, aber ze esaten diazu, ze espero oso partidetatik? Aurrekoan dena zematu duzu. Oingon zaila da nik uste, partidu nahiko berdindua ikuste. Murua da Ugasi Gipuzkoan dakau nola balio handiniko gaztetakoak, indartzu bat egon da. Baina Joanes bai, ez da? Joanes, poliki goetorri da, baina hasia pixkat burua ateatzen eta bi partiduetan ikusi, ez? Abiadura ematen pelota hitz joku dakan. Eta azken aldin asko haidea txaureta desberdinitan elkartzen Murua eta Joanes. Eta goga hondikin egin aurreko lehia hori ikusteko, eta atzen biatzerari desberdin, ez? Bat jotzailea, Santesteban, handika. Bi esku libre eta asko emateiona. Eta Garaino, pelotari goa, idez, kakurso gehiago dakana. Horre bai, ezaguarri desberdina ikusten bi pelotari, lehia oso nagoa da, eta partidu bikaina ikusteko osagarri oso nagoa. Bueno, gaur esan dugu, jaialdia biharko ere bai, aurreratua daukagula orduz zeiterrietan, baina beste egunetan promesa mailako partida zazpiak inguruan azten baldin bada, gaur pixka bat atzeratuko da, 25 minutu bai, beste egunekin alderatuz, horre daukan gauzari txarna, Mikel, hemen argi naturala erabat desakartuko zaigula elite mailako partida azteko, eta arkikuntzarekin arazoren bat izan dezakegula, bai pelotek guzteko pelotariak eta guk ere pilotoleko eratik. Behin iluntzen daren, frontizeare nahiko iluna daka, eta hor, etxetik ikusteko argi asko galtzen da. Bueno, lehen bailen hasi zegoen partidua. Eta ez dagoen okarrik izaten arkeri dagoetan. Hor segitzen da, pelotariak eberotzen, normalean
partidu eta partidu artean 10 minutuko tartea izaten da, baina hemen ja 15 ere badute. Beraz, 20 minutu izango ditugu. Lehenengo partidu eta bigarrenaren artean. Astea komeni, nekatu dual nire eta hemen dikate. Pelotari, guri, badene. Garriko Gorriz. Joanez ez dago, adunako 19 urteko Putin jatorra eta berritzua eta mairako ere aparta, 1,80 cm, eta bere atzelariak ere altura berdina. Intza Garaño, Lekunberrikoak, 20 urte, 1,80. Garriko Ordinez, Arkaiz Muru Gortzuko da, zen dut. Torneoko pelotarik azteena, 17 urte, eta torneian, eta euskal imena gomendu ditu 18, 1,80 cm. Bere atzelaria, Dugietakoa, Endika Santesteban, 19 urte, 1,89 cm. Epaien esanetara, Mikel Txoperena eta Pello Trantxeren esanetara, badatoz pelotariak plazara. Irudi ederra hortxe daukazuena, pelotarien plazaratzea, jendearen txalo artean, Bueno, berria jokatu da, orain ligaren finalerdia, emakumezko finalerdia jokatu da, orain promesa mailan gizonezkoa. Eta hemen dazkegu zai pelotaria jokatzen hasteko. Alde batetik, aurkeztu bezkizuen 4 pelotari, bai, lehenik eta behin, Gorriz arituko dienak, Aurelakoa, Earzana, Klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Joanes Testau, Txabelo gara dira. Bere atzelaria, Gorriz, baita ere, Lekunberrikoa, Larraun, Klubekoa, 20 urte ditu, eta bera da, Intza Garaño, Txabelo gara. Eta bagoaz, Urinen aurkezpenarekin, aurrelaria Altzokoa, alegiko Intxurre Klubekoa, bera 17 urte ditu, bera da Arkaiz Murua. Eta Urinez baita ere, Zubietatik Irurtzun Klubekoa, 19 urteko mutila, bera da Endika Santesteban, beste txalo bero mutila. Sorteo, ánimo. Pairera, Urdinak pelota bila, Urdinak Arkaiz Murua eta Endika Santesteban. Zine segurazkit atzen nintzat peloteo dominatu bat ez, nahuz, Arkaitzek aurrean asumatzen du. Bikote batek, bikote gorriak esan dugu, jokautako 2 partiduak biak irabazita. Beste bikoteak, Urdinak, jokautako 2tik bat irabazi eta besteak galdu. Kronometroa martxan. Eta neurketa aztera, sake Arkaiz Muruak. 17 urteko Altzoarra. Ordoa. Bote egin lau terdian eta sake gurutzatu batera. Bolea Zestaok. Muruak atzeratu. Gainoren pelotak alabana da. Ezkerez atzeratu Santesteban. Garaño. Zotamanoz Murua. Garaño. Murua zabalera pelota bila. Eskuin ez oso ondo jaso, errebota zurut izango pelota horrek. Eskuina ondo sartu Garaño. Zoko almoztu, jaso Garaño berak jokaldia zabalera, jaso Muruak, ezkerrez airez Zestaduk eman, eskuinez juistu jaso Santestebanek, atzera Zestaduk,
Ezkerrez Sant Esteban, gantxoa ez du ondoko. Zestauk, jaso muruak. Eskuini Sant Esteban, ezkerrez, aire Zestau, muruak, garria sartu atzera pelota, bolean Karaño. Eskuini zetxekoan Zestauk, ezkerrez jaso Zestauk. Ezkerrez zabalera muruak, ara, dejala bota bai Zestauk, baina txapara. Tanto gogorra, gehiago merezi zuen bukaeran, baina alaxe gertatu da Mikel. Asko da petatzen da. Anto on bat ikusten harik inen, baina bukarek eman digu pena. Bai, aprotxatu nahi izan du joan etxika baiet. Atzelari ez dela aurren da traketxantxean mugitu gotezan aurren, bilatu du. Bueno, behotzeko tanto. Anto jokan dugu. Bat eta ez, momentu zurdinak murua Sant Esteban erabazen. Muruak aire zabalera, ona, Arkaitz. Eta hori da Arkaitzek, asko behar miniteko. Goa ikusten du. Ondo, Zake muruak. Ordu mordo bat sartu ditu Arkaitzek frontei. Jokatzen ikusten gutxi emo du. Ezkerrez Karaño. Muraren ezkerka da hona da, pelota mintzia datorra zera, bosgarren kuadroa mote egin da boti boleaz. Eraman Karaño. Muruak ezkerrez, ederki atzeratu. Karaño zeitik. Murua pelota kosazu, jarri zaigu. Pelota kada bikaina atzera, Karañoak eraman. Sant Estebanek, honek ere atzera. Karaño zeitik. Ezkerrez Sant Esteban. Zestauk, atzeratu kontuz. Boleaz nola lan eman du. Atzera Zestauk. Murua boleaz. Karaño hirugarren kuadrotik ezkerrez. Sant Estebanek airez. Zestauk, ezker paretan sortu. Hirugarren kuadrotik muruak atera. Zestauren gantza txokan ona da eta tanto. Bikaina. Bikaina tanto, Mikel. Apagainen behaztasun handikin olain behartzen du. Gero asko defenditzen du. Oto bikaina. Bat eta bi. Hori da askotan joan ez eskatzen dira. Tanto bukatzeko hortan sekeioan sartzea. Oso luzea da, asko mateo zura ondo iribitzaitu, baina bukatzea. Zestau sakea. Ezkerrez Sant Estebanek jaso. Zestau hirugarren kuadrotik. Murua. Herria sartuta atzera. Asko ari da atzeratzen murua. Aukera berako ez. Utzi. Ezkerrez Sant Esteban. Karaño. Sant Estebanek atzeratu. Karaño bostetik. Sant Estebanek pelotaka puskatzera joan da eman dio. Baina gora bidali du. Zapatik gora. Gorri ondeko bigarren tanto. Bina. Partidoko lehenengo berdinketan, Mikel. Handi eman dio da tiro atzeratea zaio, baina hori da pixat urdine dagaten, seguraski dominatuko du, baina Mura de asko ari da baten, Bai, esku biziko da eta batez ondo ofatzen du. Zestau, atero du, murua aire sartu da, ez dakit egin izuen. Biparetako batekin erantzune da, gauza dut egin duela, eta sakez egindako estreneko tantoa. Eta honda, irristen du, eta ganak asko pelutze zuen. Egun aitea nahiko galtzen, eta kasik ez dut. Hiru eta bi. Zakea Zestauk. Sant Esteban egostertik. Zestauren bolea, arroa, minik egin gabe, muruak aukera, ezkerrez, pelota atzera, boleaz Karaño. Muruak biterritik txokon, moztu luze jokatu, tanto, ez, bigarren mutean, bai, bigarren mutean. Muruaren tantoa. Oso bizi dago murua, botea eta... Zalantza izan eta horren, iruditu zaitze bigarren mutean izan da, baina soperen epaileak bizkor jasoi duzko eta partiduko bigarren berdinketa dut. Errepikapen ere hor, joan, bigarren. Arkaitz Muloren zat. Hake, hor da Arkaitz. Zabola lauterrian bote egin. Ezkerrez Karaño. Ezkerrez Sant Esteban. Zestau. Bostetik, Sant Estebanen pelotaka da bikaina. Karaño. Murua. Arrimontutakoa. Karaño katera. Sant Esteban pelota bila. Jetxi.
Zestao. Ezkerrez Zabalera, Santestebanek, aso Zestao, Sotamanoz murua, boleaz, utz! Zestao, galdu duen bigarren pelota. Urdinak gauta egitea. Golea hortan da. Bakea muruan entzat. Zabalera, intentzio guztiarekin. Ondo Garaño. Santestebanen pelotaka da. Boleaz Garañok eraman. Atzera muruak errebotera. Garañok azze pelota eraman duen. Zabalera moztu muruak. Lehenengo botean, bigarrenean zalantza daukat. Biparetako ezkerrez muruak. Zestao jaso eta tanto. Zalantza daukat. Mikel, irutu zein bigarren botean. Txoperena epaia bertan zen. Honek ez du zer esan. Alare joan esen bigarrenen. Igual, baina. Azarra zen murua. Mundu gabe, da diferentzia handina markatzen. Abez esaten diazun, Mikel. Lagun batek nozua biali dit eta esaten dit. Arkaitz muruak 17 urteko Jokin Artunaren ontza. Jokinek 17 urte zituenean dio honek. Jokin hitza hondik egia da... Orduko Jokin, 17 urte zituenean. Bai, orduko Jokin asko zen, Arkaitzeke bai ikera gari jogatzen du, eta beretu haik handina zogazki Jokin betzela da lehiakorra zela eta beti konzentratuta dotea. Gaztena dela eta askotan da gaztena murua, partidu askotan, eta horrek zerbait izan. Telefonoz bidali dugu lagun honen duzua, YouTube bidez bidali, baina badek ez YouTube bidez ere bideztik aukera duzu. Muruaren pelotaka da bikaina. Errebote hartuz, Garaño oso ondo. Murua, moztu, ezkerrez Zestao jaso. Santestebanen Zabalera, Zestao jaso. Muruak aukera, Diterritik. Eskoinez atzeratuz Zestao. Santestebanek aidez. Zestao gokera atzeratuz. Boleaz murua. Zestao jaso. Muruak aukera. Kuadro territik ezkerrez atzeratu. Garañok eraman. Murua bota dejada Zabalera. Zestao jaso. Muruak ezkerra irez txokora. Garaño aurrera torri da atzeratu pelota. Santestebanek ezker boleaz eraman. Zestao txapara. Ondo ari ziren tanta jokatzen. Baina gandu egin du. Pelota Joanes Zestao. Eta 5 eta 4. Katxu batzuk egia ikusten, baina partiu politia egia ikusten. Eta ento denak nahiko lehiatuak, burukatu. Bederatzi minutu, bederatzi tanto. Pelota egin zalantzan buruak. Aldatu ote duen, berreina ote da, baina golak egin zen. Arkaitz, hor da. Tobaia, lauterdian bote egin. Txake gurutzatua. Ezkerrez ondo jaso Garañok. Santesteban. Irutik atzeratu. Boleaz Garaño. Murua. Irutik. Sartu barria atzera pelota. Gora. Muro galdu duen lehenengo pelota eta partiduko laugarren berdiketa, 2 egon dira, 3 egon dira, 4 egon dira, 5 ditugu. Miguel. Bai. Horeka handiarekin dijo lan. Horeka handiarekin bai. Ez bakarri marka gaian, joan ere bai. Murua da pixat hemen diferentzia markatzen nahi dana. Tantoa bere aldeak hartzen. Este gorra da hendik. Garaño ondo. Eskuin Santesteban. Garaño karrimatutako azkarret 5 erritik atera. Eskuin Santesteban bikaina atzeratu. Erreboteko zulotik azkarret Garañok atera. Murua. Zabalera dator pelota bila eta Iruterritik ondo atzeratu. Garañok azkarrez. Ezkerrez Zabalera Santestebanek. Asko Zestao. Santesteban. Zestao ezkerrez. Boleaz, txokoan Zestao, tanto, ederra. 6-5. Joanesen arman bitarra bolea, bolea abiedura sartzen du, tibera ondo harrapatzen du.
Berandu etorri denarik gogoratuko dugu, lehenengo partidua, emakumezkoen lehen finalerdia, Maialen Etxegara eta Enara Garbinek irabazi dutela, izan Ibarrola eta Blas Ruiz de la Ramendiren kontra 22 eta 20. Sake azkar ere zerantzun du Muruak. Garaino aurrera da pelota bila, zartako eman. Sant Estebanek bolea azudala, ez dauk aukera, atzera. Sant Estebanek jaso. Ezkerrez orain. Garaino atzean, lauteretik, arrimatu pelota. Ez da horren gantza, Murua jaso, ondo. Garainoren bolea. Irutik Sant Estebanek, Garainoren bolea. Murua. Irutik hartako arrebotazte urti pelotanek bolea zartu delako boskarritik. Garaino orain atzera Sant Estebanek, Garainoko bere eraman defensa bikaina egiten ari da bakarra. Txoakal moztu Murua, jaso, ezin jaso. Zestauk eta tanto. Beste berdinketa bat. Txispa handien arkaitz, Botea pelota hartzen duen, seikun enoso atzen sartzen dut, Bizita iniziatiba asko du jogatzen. Gaztena da, eta bituz jarrerako jogatzen dut. Bai. Bilokin egeitu. Eta gainaren mezua bidali dena, anezketarra da, eta jokin oso osmo zagotzen duena. Txakea Muruak. Ezkerro jaso Garaino. Muraren gantza zabalera ireki gabe eta minik egin gabe. Atzera zestau, Sant Esteban aire biparetakoa. Muruak orain atzeratu. Boleo Garaino. Sant Esteban biterritik. Ezkerrez airez zestau, airez Muruak txokora. Zestau atzeratu. Sant Esteban oso behartuta gora. 7 eta 6. Gora juntza jo, baina meritu handia joan ezek hor. Ezkerrakin irikin du, eta beti airea atzetik aurra jo beharren aldozkoa jotzea behartzen baizu, problema asko sortzen. Bakea zestaurentzat. Bakarrian bote egin, sake atera. Ezker Sant Esteban. Eskuinez Garaino. Sant Esteban. Lauteretik Garaino. Bostetik Sant Esteban. Garaino. Lauteretik Sant Esteban. Ezkerrez, airez, zestau. Sant Esteban egetxi. Zestauk ezkerrez jokoan. Muruak ezkerrez jaso. Irutik zabalera zestauk. Muruak atzeratu. Eskuinez Garaino. Muruaren pelotak da indartsu atzera. Seitik Garaino Sant Esteban zabalean. Etxi ondo lauteritik zestau jaso. Sant Esteban. Irutik ezkerkada bikaina. Garainoren pelotak da ezkerre Sant Estebanek erantzun. Atzera zestauk. Sant Esteban. Atzera Garaino. Gogorra da tanto. Sant Esteban. Eskuinez Garaino oso ondo. Sant Esteban Ez da hain guztia eta laneako pelota. Bolea zestau txokora. Ezkerre Sant Estebanek jaso. Ezkerre Rosagainez zeman zestauk eta erantzun zabalera Sant Estebanek atzera Garaino. Atzerali dago Murua. Eraman du. Atzera zestauk. Bakitza bere tokian ja. Zestau jaso. Sant Estebanek jaso. Zabalera moztu zestau. Jaso Muruak. Garaino. Ezkerrez. Sortamano sartu da Sant Esteban pelota hortara. Ezin izan du eraman. Galdu duen bigarren pelota da. Eta partiduko aldirik handienak horriak orantxe. Mikel, 8 eta 6 bitondako errenta. Urdinak izan dute, bi eta utxekoan. Nola? Ando mugitua ikusten nahi gara, lehiatua da partidua. Nik igual nekatu xamartzen da besoa lutza da tiradio golpeatu. 8 eta 6. Lehenengo partian izan ditugu neskak badoaz kantxatik aldagaletara. Denentzako ere tokirik ez da, akaso hirugarren partiduko... Bai, akaso ba, hirugarren partiduko pelotariak Rekaldea, Pezegia, Ferrandez eta Sotil
aldatu eta atera bitarte, itxaron egin behar. Bueno, pelota gintzatu txartea, beraz, guretzat aukera ona, Antigoko auzotik ditugun pelota zaleak agurtzeko, hor ditugun tabernatan. Seguru asko daudela pelotari begira, gaur gainera beste egun askotan bezalaze pilotalekuko sarera guztia salduta, eta horre izango dira zaleak. Zarikan, Oreillosen, Antigoko bodegoian, Malandrinon, Aspaldikon, Urgainen, Teresatxon edo Bendaberrin. Guztiei agur bero bat. Txakea Jones Estaurentzat, Adunako aurrelariak, txake gurutzatua, Morak eskerrez airezaz erantzun eman dion. Garaino, Santesteban bostetik. Irutoritik Garaino. Santesteban. Eskerrez Garaino bikain. Lauti Santesteban. Atzera Garaino. Esteban, Zestauk, Iruteretik eskerrez atzeratu Zabalera. Eskerrez Zestauk. Esteban egetxu txekoan. Bode txarra egin nion, jaso du erne egon da hor. Zestauk Zabalera moztu, kanpora. Gutxigatik, Mikel, gutxigatik, baino. Gura pelota kanpora. Epaia seitu noltxatu, beraz garbi... Primera horrepikapena. Bai, zelantzarik ez da. Ello, trantzea eta Mikel Txaperena epaiak. Bizitza guztia Mikel Txaperena pelotan ometatik hasi, gero profesionaletan, gero paletan egin, eta epaileranetan, pelotan 75 urtetik gora badara matzala. Ema frontoi zabaldu dute ditu txopek. Santestebanek aldu, markatu Mikel. Ema frontoi zabaldu dute ditu txopek. Dana. Pelotari zenean asko. 10-6. Aupa Rekalde dio batek, bonito partido. Aupa Joanes y Arcaiz. Chope así. Bonita semana por delante para Andika, Santesteban. Si consigue Becerra y final del jueves en Mirasía, Xavi, el sábado se llega al final del Antiguo. Murua. Osgarren kuadratik jaso Garaino. Eskerrez airez Murua ondo, jaso Zestau. Murua txokoan, Zestau txokora. Murua jaso. Eskerrez atzeratu Zestau Santestebanek. Ailegatu da pelota. Zestau aukera, gaizki jodako biparetako, milekin gabe, Murua jaso. Bolea Zabalera Garaino, zera manduen Muruak, atzeratu. Txokora. Muruak, Zabalera Santesteban, Zabalera Zestau, zetante ikusi dugun. Tanto aparta. Ia kontatzeko ere, jarraitzeko ezinezkoa egiten zitzean. Alako ritmoarekin segiz, batak aitez besteak ari zorretzu Zabalean horrentze txokoan. Eta bikaina, ze amaiera eman dion. Ganez Zestau partibari. Muruak hemen Zabalen biru pelota zaiak egarritu momentu batean. Olea bintza gainauta diona. Eta hori maiakoa. Azkenengo tantoak oso bizkordi joazena, Mikel. Zein agun dira eta begira, istan batean 11-6. Errenta polita bain gorri da gatena, Ara, eta orain Garainok galdu duen lehenengo pelota. Zazpi eta 11. Baina, seguru, urritzen aire zebai ondo. Uste pelota apuxa marra dela eta gorri ere igual eta torkiela. Horrein jarraitzea da alpidu. Zake Arcaiz Muruarentzat. Laut erdian bote egin, zake atera. Eskerrez Garaino. Santesteban, Iruteretik. Muruak Zestau barkatu, botera. Santesteban, bote txarrik egin no jaso du. Zestau, eskerrez atzeratu. Santesteban, zeitik. Zestau, Biteretik eskerrez bikaina pelotak adagatzera. Santesteban, Garaino lautik. Muruaren pelotak adatzera, arrimatuz. Garainok eskerrez, Dotore, Ederki. Santesteban, Zabaletik. Zestau, ui, egin lehitu txaparruti.
Lauti, Zestauren pelotakada, Sant Estebanen pelotakada bikaina. Garaino geraman, Sant Esteban jetzi. Zestauk ezkerrez jaso, Murua. Hirugarren kuadrotik jetzi, Zestauk. Sant Esteban. Garaino. Lautik atzeratu Sant Estebanek eta Garainok ederki eraman. Murua pelota bilan laugarren kuadrora. Garaino. Ezkerrez aire zabalera Zestauk, Murua jaso. Zestauren bolea, minekin gabe aukerak utzi dio. Muru hori honek atzeratu, arrimatu, Biken Garaino ondo eraman du. Txokoan Murua, tanto Murua. Zortzi eta maika. Horren usteet Murua saiatu hori horren. Tanto alena bukatzen. Atzea jota jointza gomen etu da txeke bio. Murua da eta aireare hona daka. Muraren zasakea. Atzoko 17 urteko aurrelaria. Orda Arkaitz. Zaki gurutzatua ezkarri majoa, atera da pixka bat. Garainok ezkarrez erantzun Muraren biparetakoarekin. Jaso Zestauk. Muruak atzera. Garainok ezkarri zeraman. Sant Estebanen pelotakada. Garainok hau ere eraman. Biterritik azeratu Muruak. Garainok hau ere bai. Gantxo zabalera Muruak. Tanto! Sekulako defentsa erakutsi du. Zestauk tanto ontan ez da nahikoa izan, azkenean Muruak egindakoarekin 9. urdinen zat, 9-11. Arritmo jogatzen nahi bien partidua, bai bizi-bizi jogatute. Iko honi bitxia joan ez. Tanto edo asko, bi aurrelariak, Bai, superetak, 9-11. Eta indikare bai epelak mantenei da, tanto ontan. Lehenengo partea oso erekatu izan dugu, berdinketa askorekin, 2-4-4-5, iez egin dute gorriak 11-6, baina 2 tantora gerturatu dira urdinak. Sant Esteban. Larri izan, sakea. Zestau, Muruak 3. kuadrotik ezkerrez. Ezkerrez Garaino. Garaino, Murua. Ondo bolea Garaino. Eta tanto. Amabi. Zaken ikusi ezun tantoa, Mikel. Aurreaino hona izan du Arkaitzek usta aire sartu dela intzat, aintzaire presio pixka sartzeko bolea hortan. Baina horiek zaila izaten diatzera intzat, hain aurrea jundakoik, erabater hori da. Hora guztien, botea jarri Arkaitzek beak eta... Amabi eta 9. Txaskira joan dira gorria pelota aldatzera. 3 tantoren errentarekin. Janez ez dago. 19 urteko adunarra. Hake atera. Ezkerrez Sant Esteban. Garaino. Murua 4. kuadroa pelota bila. Zeratu eta arrimatu. Garaino. Oso seguro jokatzen Garaino. Torneo guztiak. Atzera Garaino. Iska gehiago daga pelotan, Ezkerrez zabalda. Zestauk eraman boleaz Muruak. Zestauk atzeratu, hau ere zabalera. Sant Esteban egetzi. Zestauk iruteritik. Arri modutako pelota, Sant Estebanek oso ondo. Garaino. Azean. Ezkerrez airez Murua. Garaino. Sant Esteban ezkerrez. Zestauk iruteritik kantxe ardien uzio Murori honek atzeratu horrego delo da pelota. Bosteritik boleaz Garaino. Estela bai. Muruak hau ere atzeratu. Garaino duda izan du, airez azkenean botera ondo eraman. Sant Esteban. Ezkerrez Zestau. Zeiti Sant Estebanek. Zestau gutx. Tanta bokatu nahi izan du. Bokatu du, baina bere aldeko tanto nahi zuen, eta ez talakorik atera.
10 eta 10. Baina etorri zaio eta libre tia dio. Jotatu garri. Gertuko zuen, Urdinak. Oso gogorra ditu partido, 26 minutu. Bai, tanto garestia daude, ritmo handiko partidu ikusten nahi. Oso garri bai, entretenitu da guztu daude. Muruak intentzio guztiarekin saika Zabalera, Garañok eraman. Muruak, Sodamanos, ez dago. Santesteban. Garañok kantxa erdian, bostetik. Santesteban. Garañok ezkerrez. Atzera Muruak, Boleaz, Garaño. Muruak ezkerrez, Zabaletik. Zestauk atzeratu, arrimatu, Santestebanek ezkari ez eraman. Zestau, Santestebanek ezkatu, Muruak utzi. Bidarrak atzeratu, Garaño. Santesteban, Zestau. Lauti Santesteban. Garañok, bote txarrekin dio ondo Garaño. Muruak hau ere atzera. Garaño Boleaz. Atzera Santestebanek eta Garaño ze defentsa daukan. Horra defentsa handia da Boleaz. Ostago zaie gainetik pasatzea intza. Partio handia ideiten, Atzera Santestebanek. Garañok ezkerrez. Murua, tanto dominatzen da, baina ezin bukatu. Zestauk ezkerrez. Santesteban. Irutaritik, bikain eman. Garaño Boleaz. Goian bai baino barruan. Muruak atzeratu. Garaño beste bolea bat. Santesteban ezkerrez. Muruak beste bolea bat. Muruak orain. Ze jaso duen Zestau. Boleaz, Garañok abore eraman. Urduñeko intento dominatzen, Muruak txokoan. Jaso beraz Zestauk. Muruak txokora, ezkerrez jaso Zestauk. Sotamano Santesteban. Jaso Muruak. Jaso Zestauk, barkatu. Santestebanek atzeratu. Garaño hau da tanto hau. Ezkerrez Muruak biparretakoa. Bueno, hau ja jaso izan balu. Pilotalekoa bera etorriko zen baino. Haze tantoa, haze tantoa. Tantoa jazten dute eraso nahi dienak eta batez defenditzen, eta defentsa hundie erabitzi gorri batez eintzat. Eta bukara ere... Garañok atxeen askatu du. Mezitako atxeen. Arritutan nago gauza askorekin ze. Santestebanek normalaren bezala atzera, Muruak ere dena atzera. Garaño dena ari da defenditzen, dena ari da eramaten. Pelota bakar bakaldu du, eta batez ere Boleaz ze defentsa erakutsi du. Ja, konfiantza handia guztien lasen jarri eta bat egin. Eta joan ez bai aurren, alde batea eta beste harin egin duten, hemen gantxo zailu bat atea du. Tanto-untan. Uste arkaitzek gaurren pixka gehiago saiatu behar dula, zehatzea jo dena nontetan. Urdinak, Muruak eta Santestebanek badute elkarri izan berriketan, eta gorriak momentu zaltzein hartzerik enek egote. Horrik arna sartzen. Ez harritu, sarreketako partidurik gogorna iraupenari dagokien zauzi isatu. Bat badaukagu, 41 minutukoa, horretza zen gizuet, zin partidu, ez, 47ko bat badaukagu. Oian Etxeberriak eta Goiburuk, Inge Beiti eta Marko Kalboren kontrukoa 47. Eta 41koa genuen. Partidu dagoetan asko hortatzen dana bai, erdia ingo horreindakoan, bigarrenean normalen zeizten da bakarren bat, eta horre hon daiteke gakoa bai, Laurak erritmoa mantentzeko gai dian, eskutatik aguantatzen duten, norbaiti arazoen bat. 11 eta 12. Partideko 6. berdinketa izango dute dugu, edo gorria bitantoko aldea lortuko dute dute berri. Hor da Murua zakean. Ezkerrez, azer erantzun azakit horren izango den, bai barruan, Zestauren pelotaka da. Santestebanek eraman, Zestau txokoan, Muru airez, Zestau gotera, Santesteban, Lautik ezkerrez, Garaño, jaso Santestebanek, Boleaz Zestau txokoan, Santestebanek jaso, Zabalera Zestau, Murua jaso, Garaño, atzera Santestebanek. 6. kuadrotik
Garaño, azeratu. Muruak eta Garañok eraman. Santesteban. Garaño. Galtzeritik, jetxi Santestebanek, erren egonda eta ondo jaso du. Estado. Beste bat jetxi Santestebanek, hau ere jaso. Estado. Muruak ere jetxi. Hori da, pelotak izten datontan, bi ordinak. Txotxa biatu zaiatu. Santestebanek eta Garañok eraman. Nahi gabe esango dut. Utsuarekin dago bai. Bai. Gantxoa Zabalera jo nahi zuen, Muruak ere Zabalerako bide hartu da zeukan. Ez dago berdinketarik. 13-11. Errepikapenak erakutsiko dugu. Zein intentzio zeukan Joanesek pelota hortan. Eta atzelariak etorri behar izan du pelotaren bila. Ke barkamen asko. Bai. Miniko zian. Hori da bine urtzen ez duan. Pelotan bada, ian nahigabeko edo ustekabeko tantoekin bate barkamen askatzen du, gugolean ez dalako. Hori idatzi gabe kolegeba, egia utxakin tanto egiten dezunen igual postetzeala, baina... Bai, baina, bueno, detaila ere beti izatea. Bai. 13-11. Santesteban ezakea jaso. Azte pelotak jaso duen errebotera doa zestaren pelota hori... Liberatu duko iti Santestebanek. Ez dago beste bat. Burua jaso. Garaño. Jaso Muruak. Ez dago pelota bila iruterrira. Ezkerez atzeratu. Santesteban. Ezkerez Garaño. Ezkerez Garaño berriro. Santesteban. Dauti, jutzi. Gantxo Zabaleta Muruak eta tanto ederra. Muruak egindako 8. tanta bikaina. Oso ondo esaten da bezala zepoan harrapatuta gehatu da. Zinatea eta joan. 12-13. Burua bikaina, baliatu. Txapelketako lehenengo partiduen ibili ziren justu xamar Murua eta Santesteban, gero bigarrenan ja maila oso bat eman zuten, da gaur ere abeza dira oso mailan. Bai, frontoia igual ez, bi hartu ezinik, bueno, berezia da frontoia eta lehenengo egunen batzuan zai gertatzen da. Ara, sake atera txos, eta hori iramongo duen amaz nizemerik ez dago. 13. Sakearekin Muruak egindako lehenengo tantoa eta partiduko 6. berdinketa. Zeinako azkeroztik ezkenuen berdinketarik, orentxe. 13. Polizia ikusten nahi, horrekatua gorra. Hor da Murua. Sake atera du. Otamano zerantzun zestau, txokora Muruak, zestau ezkerrez jaso. Santesteban. Garaño. Santesteban lauteretik. Zestau giruteretik. Aires Murua. Garaño katzeratu. Eskuinez Santesteban. Garaño katzera ere. Kaso Santestebanek. Libre tiatzen dugu pen dira. Garaño katzeratu. Ara. Santestebanek adutako 4. pelota da gorriak aurre hartzaren lortu dute. 14. Urdinak bi aldiz egon dira marka joan horretik, partidua zeran, 4-3koan, eta gero 5-4koan, gainerakoan marka joan berdinketa kenduz, beti gorriak nagusi. Baita, askotan izaten da, baina arrentatxo auki dute gorriek eta atzetik zatozen ere garrantzitsua izan da. Etorri baina baldin bada aurre hartzea bestela, ematen du. Muruak ezkerra irizak erantzun, jaso zestao, Muruak ezkerrez atzera, Garañoren borea lautik, Muruak botera, biterritik, arro atzera, lan moduzko biparetako batekin dator, barruan pelota, beldor izan du Muruak kanpora joan gotizitzaia, baina Santesteban. Ezkerrez Garaño. Santesteban bostetik. Seitik Garaño. Santestebanen pelota kada bikaina. Seitik Garaño. Lautik atzera bikaina Santestebanen pelota kada baina hau ere Garaño eraman. Muruak moztu. Ara, ze eraman duen zestauk eta nola. Zabalera moztu Muruak eta hau bai, hemen tanto. 11.
Eta atzoko kuadrotan ebai partidu oso polita ikusten nahi, handik ematen eta garbi dominatzen. Postura xelebren eraman duen zesta opereta hori, baina bigarrenean ondo engainatu du. Ez du bakatu. Keinuz txokora botako eskolako, baina zabalean 14. Partidu zazpigarren berdineta. Bai, aukera hori ematen du konten, ja zabalago izanek, eskubikin bai zabalea. Muruaren sakea. Azo ezkerrez Garaño. Murua zabalera moztu. Ezkerrez jaso azaztao. Santesteban. Garaño. Santestebanek eskatu. Haman atzera azaztao. Santesteban nahi ez da ondo jarri pelota hortera, gero korputzea sartu zaio. Ez da horren meritua. Berriro aurretik horria. Amagostu da mala. Hendik aurrera ja igual horako tanto gehiago iriztuko. Nekeakin ebai ikusten dut hori, pelotara jartzea, iristea. Gorra da, eta hendik aurrera detaile denak zain dut. Joan ez da usakean. Santesteban jaso. Ez da ukazeratu. Garaño. Santesteban. Garaño lauteretik. Santesteban bostetik atzera. Ezkerrez Garaño. Santesteban. Paso Garaño. Murua pelota bila laugarren kuadrora. Ezkerrez zabalera moztu. Paso zestao. Murua giruterritik hau. Keinu egin zestauk eta Garañoren pelotak da bikaina atzera. Ezkerrez Santesteban. Garaño. Santesteban. Eskuinez Garaño. Gain zotamano zestau. Santesteban bosgarren kuadrotik. Otera da. Zestauk ezkerrez atzeratu. Zeiti Santesteban ejetzi txokora. Zestau zabal da. Arrapatu muruak. Garañok. Irutik atzera. Boleaz eraman Santestebanek. Ez dut etzarra. Zestau atzeratu. Eraman Santestebanek. Zestau gau ere atzera. Eskuinez atzera. Santestebanek. Ondo Garaño. Ostetik Santesteban. Zestau atzeratu. Boleaz murua. Ezkerrez Zestau. Boleaz murua. Ezkerrez etxokan utzi Zestauk. Muruak atzeratu. Garañok. Jaso Santestebanek. Irutik atzeratu. Zestau. Jaso Santestebanek. Tanto gorra dago, Ezkerrez Santesteban. Santesteban ezkerrez berriro. Garaño. Muruak lautik. Boleaz Zestau. Muruak irutik atzeratu. Gorra tonto benetan bai. Garaño atzera. Ez arrizut tantaren ondoren atzen hartzen hori maute. Eta asko balio ezaken tanto, Tanto hau indari, tantoko aldea hartuta. Muruak aukera botera jokatuko dukatze ardieretik. Garria sartuta atzera, arazoa Garañoretzat, ondo Garaño. Mura berriro orain dominatzea atzeratu. Garañoren bolea. Santesteban irutik. Garañoren bolea. Muruak atzera. Garañoren bolea orain ere. Santesteban ez zabalera. Mucho. Jaso ez da, ze jaso duen. Muruak atzeratu, errebotera doa. Ezin. Gehitxo, ja. Beste tanto bikain eman, Mikel. Bai, eta erabakigarria izan da, endika zabalea bota duen guzti egin diola. Hortzula hondi eriko. Amabosna. Eta merik ustu handiko partidu edaiten nintzen, izan du garritzaia zan, baina... Lehenen nien, bat pelota egin. Mikel partiduko, edo txapeketako partiduriko gornak 47 minutu izan dituela, honek egin izan ditu, seguro, ja. 40 minutu izan gaude, eta amabosna. Bi aurlariak oso zenbaki honak, baina bereziki Muruak.
jokoan 10 sakerekin bat 11 eta 2 pelota bakarrik galdu. Zestaure ondo. Sakerekin bat, jokoan 7 ikusira 8, orain goleaz, Zestauk. Santesteban, eraman. Zestauk, Santesteban aurrelari dago, atzean jarri. Eraman Garaño. Muruak orain. Ezkerrez jaso Garaño. Atzera Muruak. Garaño, gaitzo zabalera. Santesteban etxogan jarri. Jaso, Zestauk. Santesteban etxokora, tanto. Santestebanek egindako lehenengo tantoa, baino bikaina izan da. Artista. Aurreko kuadrotan ibili da 4 pelota kadatan, eta azkenean berak zabaletik erabakitu txokora. Jotzaia baino gehiago. Eta markagailuan aspaldiko partez, Mikel aurretik jarri gira. Eta bost eta laukoaz geroztik. Aurretik jartzea. Bena ipatu du, atzetik zoazenen partidun sartzea garrantzitsua dela, baina aurreatzen ez batzea ematen du beti arrastaka zabiltzala. Eta garai hauetan aurretik jartzea erabakigarria izan dut. Ake Muruarentzat 16-15. Ez dakit zer dien, Mikel Txapelinak pelotaz zerbait komentatzen ari zen. Eta nire ez dago baina, bueno, pelotari ondo etorriko zain, Atxeen aldi goko bat eukitzen. Mura. Garaño kaskarrez. Lautik, Santestebanen pelotak da bikaina. Garaño seitik oso ondo eraman. Santesteban. Ezkerrez ez dago. Muruak entzartien irterritik pelotatzea jarri errebotera doa. Garaño oso ondo eraman. Murua. Garaño. Murua txokora ezkerrez utzi. Tanto bikaina. Arkaitz Murua 17 urteko pelotaria. Atzo jaiotakoa. Zabeketako pelotaririk gazteena. Eta zerak ustaldi egiten ari da, Mikel. Eta zeu sart jokatzen, pertsonalidadekin, baina bai, tandeu partio hasian eskubikin asko ematen naizela rota, baina bai sorrotik jarri du. Eta hona etorri zaionen. Tandeu, Gipuzkoa dakan harri bitxitako badala eta ikusten nahi zergatik ez. 17 urte, dator milan, okerazpan imazimo, 18 urte egin ditu. Metro bat eta 80 bat zentimetro. Zameka palmanes bikaina aukiko. Hemen daukat, bere palmares eta arrexin bikaina. Dator gehiaren 18an, egingo ditu 18 urte. Zizurko txapeldun alden urtean, Kurpilen txapeldun, Errenterian azpi txapeldun, Elgoibarren txapeldun aurten, Euskal Herriko txapelduna, Lesakako Binakakoan txapeldun, Pizurren aurten ere txapeldun, Bergaran txapeldun lauterdian, Graunin azpi txapeldun Binaka, Master Kaiolan txapeldun, palmerez ikarragarria. Batzen da irazten ikasteako galtzen ikasi horrela, baina Tan lanik ez zen euki, irabazi. Ordoa Murua. Lehenengo aldiz dute partidan 2 tantoko arrenta, 7 eta 9. Garañok, sakea jaso. Muruak ezkerra zairez moztu. Garañoren biparetakoa, ederra Garaño. Artista. Aurrekoa Santestebanek egin duela eta esaten genuen Santestebanek egindako lehenengo tanto, hau Garañok egin du, eta beste atzelariak ere egindako tanto bakarra, baino ederra terra zaio, Mikel, biparetakoa. Honda, zula ikusi dut, eta zora berlari batean duen. Hortan bada hitz, pelotaria lehen guztia eta habilidadean duen. Ez da horren sakea, Santestebanek jaso. Ez da botera irutik, boleaz Muruak. Etxiz ez da, jaso Muruak. Ezkerrez Garañok atzeratu. Santesteban eskubinez. Ezkerrez atzeratu Garañok. Santesteban, ondo, boleaz ez da. Jaso Muruak. Gantxo zabalera.
Bikaina Zestauren gantzua. Bikaina. Eta 17. Goi mailako partido ikusten nahi, tanto buruko atuko, tanto on askoko. Itxatzen nahi zen, eskatu xefalda ez zailo. Eta beste berenketa, Mikel? Beste berenketa. Zenba haua, zazpi bat, berdinketa. Bederatzi berenketa. Lehenengo partean asko izan ditugu, eta orain bigarren parte honetan, 13, 14, 15 eta orain 17. Garaino atzera. Eraman Sant Estebanek. Ezkerrez, Zestao. Atzera Sant Estebanek. Garaino. Ezkerrez Sant Esteban. Biparetakoa, ederra atera zaio. Etorri zaigenetik, garbiz zeukan posturari begiratu besterik ez, ze egin nahi zuen. Etorri orduko biparetako bikainarekin, eta markagailuan buelta eman eta horretik jartzea lortu dute. Ideiak garbi ikutza oso da, baina egiteko gai izan hori, eta zora garri. Geniko bitan totxa garri. Hemezortzi eta 17. Eta hemen ez dago zertxo erabakita noski. Aresti da. Asko balio dela Antigoko torneoan finalen egoteak. Hala, zenen nahi du, larun baten baina. Zakea Zestaurentzat. Garantzia, txapelketako marka iraupenari dagoenez. 47 minutuak bete dira. Zakea Zestau, Sotamanoz erantzun buruak. Zestau, ezkerreman sartu, Sant Estebanek, justu jaso, gorrien aukera, Garainoren pelotaka da. Eraman Sant Estebanek. Jaso buruak, Sant Esteban indartzu atzeratu. Garainok. Ezkerre Sant Esteban. Sotamanoz, Zestauren pelotaka da bikaina. Zeiti Sant Esteban, bolea Zestau, buruak ezkerrez jaso. Garaino. Sant Esteban. Garainok ezkerrez. Kantza erdian botea. Buruak lautik atzeratu. Zeiti Garaino. Lautik Sant Estebanek. Garaino. Buruak. Airez Zestau. Ara. Galdu Sant Estebanek galdu duen 5. pelota da. 4 eta utzoko partziala gehien behar den momentuan, Mikel. 17 eta 15 galtzen egon. Buelta eman eta bitantoz irabazen. Makearen lanako, intartea eta handik aia iristeareko zaintzaio. Azpiaren. Zestau, sakea kontuz, barruan. Barruan. Justu barruan. Antiguan badekezue, hemen pasarik ez dago. 5 erdiko arrasta pasatzen makina da, falta. Justu libratu du 5 zentimetro batik. Zestauren bolea. Sant Estebanek atzeratu. Garaino, azze partidak egiten ari dena. Kiera barezagatzen. Buruak atzera. Garaino. Sant Esteban. Jaso Zestau. Buruak Airez. Garaino atzera. Ezkerrez Garaino. 5 eri Sant Esteban. Laura daude lerre eginda, Mikel? Horain, ari nintzen Sant Estebanen pausoi begira eta ja iritziarek usta egiten da. Tratu hartzen ari gira. Aukera muruak. Moztu txokoan, tanto! Hemezortzi eta 19. Baina garai hauetan sorte izateak asko balio du. Posta egiten da pausuak azkartak koordinatuak ematea eta horta denak eta asmatzen duenak. Temperatura ere jatzitza ego, Mikel, fraskuran zematen da. Pelotako bideo erra da. Bai. Gu behira duteko, Gaiek ondo dituzela eta... Lehenengo partido 22 eta 22arekin bukatu zaigu. Bigarren hau ez da hortik urruti bileko. Zake Airez erantzun Zestau. Buruak atzeratu. Garaino.
Eskuinez eraman. Ezkerrez mura txakoan. Zestau jaso, ezkerrez atzeratu. Santesteban eskuinez. Garaino, bote txarrekin dio, no kaso du, Muruak aukera. Sartu garria pelota atzera, Garaino boleaz. Santesteban. Ezkerrez atzeratu. Garaino. Lauterretik Santesteban. Muruak, kantxarrian utzi dio, Muruak atzeratu. Zestau utzi dio kantxarrian. Garaino ezkerrez. Lautik Santesteban. Zestau, txokora, eta dejaba tanto. Ondo joan ez, eta azkeneko dozen erdi tantotan, pixka pausutxo bat aurrea mandula, euskartago jogatzen da, hau duzela, tanto, zaila zen, atzeak ateata. 28. Berrogeita 11 minutuko partidu eta Antigorako asko da. Hemen Mikel ikusten ari denak ere badakite, IHNik ez dago. Tanto bokatu urruko, benga hurrengo jokora. Gaur 3 atxeen hartu dituzte, egia da. Baina tratu hartzen ari dela. Eta txikikeria dirudi gol, baina egiten dut. Partioen erreinu asko. Partio luzena da, baina denak adi da beira, eta guzti nago da. Maina handiko partidua. Zestauren zakea. Santestebanek ondo erantzun. Garaino. Murua, Lauterri da pelota bila. Zestauren bolea, utx! Zestau gaukera hor ikusi du. Azer rokerra egin duen. Tanto egin ezkera noski asko balio zuen horrek, baino galdu eta urdinentzat asko balio duena. Sake azuk, zure pelota. Murua bere burua animatu, ze merezi eta hogei. Eskura etorritzaio, golea ona daka. Sartu beharko dut. Matu balu. Arkaiz Muruak, sake laburra atera du, baina hona izan da. Erantzun Zestau. Murua atzean. Garaino guztetik. Santesteban. Zabelda moztu du Zestau. Jaso Muruak. Ezkerrez eraman Garaino. Santesteban. Atzera zartakoa, boleaz Garaino. Muruak irutik atzeratu. Garainok ezkerrez. Lautik Santesteban. Ezkerrez jaso Zestau, boleaz Muruak txokora. Jaso Zestau. Santesteban. Txapara. Argo galdu du eta ere bai. Bi segidan galdu ditu. Zestauk. Ia esaterena gehien behartzuten momentuan partiduko 10. berdinketa. 20. Bai, hor pixka atzelari laguntzeari sartu dut. Zintzatek izan pozeolako. Mistea arriskatu beharrik etzekan. Fiantza handia eta golpea da bolea. Sartu du. Sakea Zestauk. Sakearekin tanto banakin dute. Zestauk 3 eta bat bikoa, Muruak 13. Sake atera du Muruak. Bolea zerantzun Zestauk. Ezker Santesteban. Zestauk atzeratu. Santesteban. Ona pelotaka da. Garaino. Zeitik. Santestebanek atzera. Garaino eskuinez. Santesteban. Garaino gozteritik. Santesteban. Botera Zestauk etxekoan. Botera Muruak. Garaino Lauterritik. Muruak 4. kuadrotik. Ezkerrez bota dejala. Txokora. Beste bat txokora. Txapara. Asko balio zuen Zestauren tanto honek. Bi aukera izan ditu. Ondo defenditu da. Oso ondo Murua. Baina azkenerako ezin. Txogan utzitako dejala jaso du. Ia lurretik. Bigarren bolea bat ere jaso du. Txalotzeko da Joanesek azken tantotan. Hor da Zestau bere azken sakea. Zabara batera du. Santestebanek erantzun. Ezkerrez. Zestau, Santestebanek jaso. Garaino. Ezkerrez. Santesteban bostetik. Garainok eskuinez. Muruak.
Hirugarren kuadrotik atzeratu. Garaño. Ezker Santesteban. Eskuinez Garaño. Santestebanek eskuinez. Zestauk ezkerrez murua, pelota bila laugarren kuadrora. Garaño. Eskuinez. Santesteban emoztu. Jaso Zestauk. Santesteban laugarren kuadrotik moztu hau ere. Tanto! 20 banda. Ondo, iritsi ez dago, ematuzu jasotzeko modu batzula, baina... Ez dago gehiago eskatzeri partidari, Mikel. Partidu zogarri. Santestebanek bi tanto egin ditu, baina zein bat eta bestea hobeak. Bai, kapainen gastatutako pelota. 56 minutu partiduak, bada zerbait. Murua jendearen txalo artean bere azken sakea eta partiduk azken sakea ateratzea. Atera du. Garañok ezkerrez. Muruak ezkerra ire txokoan. Garaño. Jaso Santestebanek. Garaño. Eskuinez. Santesteban. Bosterritik. Garañok ezkerrez. Santestebanen pelotaka da. Ezkerrez Garaño. Santestebanek atzeratu. Ezkerrez Garaño. Santestebanek lautik. Garañok eskuinez, hau da tensio hau. Muruak ezkerrez. Garaño. Ondo Garaño. Erreboteko zelundati Santestebanek eraman. Garaño. Laurak ere azze partidu puzkoak egiten ari dira. Galtzailea pena emango digu. Zestauren pelotak adatzera. Erreboteko zulo ondora. Zeiti Santesteban. Zestau. Nio bestu baduna joain. Santesteban emoztu zagoelera. Jaso Zestau gazeratu. Santesteban entzat arazoak ezin. 22 eta 21 batekoaz. Haze partido puska. 58 minutuko partidua. Laurak goiko mailan, irabazleak oso ondo, galtzaileak oso ondo. Murak egindako partidua aparta izan da. Ze hau guztu hona utzi digun partiduak. Partidu zinez gustagarria, Gana bere hobena eman du, Eta nik aipatzekotan igual Garaño bea aipatuko nuke, Zenbat buena induzuna pelota ekarri ditu, azkeneko tanton sartilia pelota isoltatzen. Gure aipattzeko partidua. Pelota bat hori galduko zituen, eta defenditu ikara. Zestauk egindakoak 13 tanto. Muruak egindakoak 13 tanto. Zestauk 6 pelota galdu ditu, Muruak 2. Eta atzelarietan zurekin badanator. Santesteban oso ondo, bi tanto egin ditu. Garañoren aparta izan da, dena mandu, defenditu dena egin du, tanto bat egin du. Bana protagonisten bila, Mikel. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Janez Zestau, zorionak. Eskerrik asko. Gehitu lasai kamerara. Eskerrik asko. Kiston partida jokatu duzu. Bai, gorra ikia herri. Txikin da, no? Partio erdine ja txikin da, noain pentsa. Gorra, oso gorra. Laurok sekulako maila.
Bai. Zure lagunak Garañok aparta egin du, zuzaukera, bai? Muruak egindako ere, pena baten zuen bate galdu behar zuela partidua. Bai. Muruai bukatuta behai esan diot, partiduko hobena behi izan dela. Galdu gutxi eta nola txispakin atzea nola egartzezun. Garaño nola kargatu duen da bestalde Garaño. Zema dutxin ditu Garaño, 2, 1. Zu galdutako 6, Garaño galdutako bakarra. Egin duena aparta gainera, egin duenako tantak asko balioz. Eutxita. Ez da izan, ez dula tanto galdu eondalako hemen gozo irutik, hemen eondata 6en aire zera bat. Dana, eraman du. Dena eman, da be partez nik galtzenun, megauen dios, nahi aurren bukatuta, megauen. Batez ere, Joanes, bueno, eskerrak irabazi ez zuen. Bestela korratu behar zinen azkeneko momentuan galdu dituzuen 2 pilota horiekin. Bolea hoik, hasieran boleak, alde eskutik. Da bukaeran, ondo engantzatu de gozo eta kauen dio txapa eta bera eta pena egin, baina bueno. Bukaeran, esan deu ja, haiginan jota, ez genu minik egiten. Behaiek pasatzen dominatzea eta bukaeran esan deu, hasi behar dugu arriesgatzen da 2 boleak bota ditut bera, baina pena merez izan du, ze beste batzuk eatea dieta, horrei eskerre eatea du partidu da, hasi que, Frontoi txikia da, baina frontoi normalean ere partidu gutxi jokatuko zeituen gogorrak. Hemen oso gutxi, deskanso gutxi hartzen da. Ia 56 minutuko partida, beste dozein tokitan ordu betetik gora joango zen lasai. Pelota pixkat eutxi ezkeo, jokatzen uzteun frontoia da ordu tanto asko luzatzeie, da geho gaina sumatze bai oso hemen ez daula kontrari pelota ematek eta hola, hauspoa bete eta gehatzek eta hostia. Luze azkeneago, da bete ikesea eta eharra, frontoia eharra. Bueno, sekuelako txapeak eta 3 partidu, ligilako 2 irabazen dituzten, Garkoa irabazi duzue. Bueno, finalerako ja zuekin kontatu berra dago. Jesukiston ilusioa, gaina semifinala hola atea eta oaindik ilusio gehiago. Nago hola, 0-1 antxe bertan, asumitu gabe. Bihar zetu etxetik ikustea edo onutzatoriko zea? Bilar igual etorriko naiz libre ez, partidu ez eta igual etorriko gehaz. Pena merezi, hemen telebistan gauza bada oso ondo grabauta dota dena, baino hemen bertan ikustea beste mundu bada. Bai, goiz etorri beharko dugu, ostra, laun batzuk esan diate. Eta finalean lehenago, indik? Bai, Finaleako bate egongo da hemen goizoko 8etan sare hartzen, bai. Zerarerik ez du izango. Zaziko irazaltzen, 9 territan olako da, baino... Makina kafe hartuta etorri beharko, mekauen zut. Bestela, goizeko 8etan kolan hartzeko, ostia. Nik genuke abantatuko. Zoriona Joanes eta suerte ikandiako. Eskerri asko Iñaki. A que le haya tocado el número 756, que vaya a la Intza Garaño, zorionak. Eskerrik asko. Azze partida jokatu duzu. Ostia, gogorra, Gogorra eta ona? Bai. Nik uste oso partidu nata dela, endikak asko eman dio, arkaitzeke bai. Baina, bueno, aire ez da bastante komoda aurkitzen nintzen, guztuan egon, eta, bueno, aguantatu dugu, eta guk eukide unen egin dugu, así que ya está, ata dugu partidu. Asko kastigatu zaitu, rebotetik ondo, boleaz defendituz ondo, ez bakarrik defendituz, eman ere bai, tanto bat ere artista baten antzera bukatu duzu. Jo, ezin zaizu gehiago askatu gintza. Bai, esan partio borobila eta zait, eta oso guztu hain dako lanakin, ja, nungo horako final bat aiatzeko eta aiatu da, así que earki. Askotan eta normala da, hemen aurrelarian nabarmentzen dira, tantoa berei bukatzen dituzte, gaur muruak lan asko eta ederra egin du, zure lagun zesta aukera lan onak egin du, baino zurea ia esango nuke beste gainetik egon dela, zuei askotan defenditzea eta ematea tokatzen da, baino hain ondo egin duzu. Egia esan, espero baino hobe moldatu nahi zortan, aire ez nahi, leheno ez nuken konfiantza asko, azken aldin bastante eroso aurkitzen ez, eta gaur oso guztuan hau, indako lanakin. Eta Joaneseke bai, agian hasieran eta bukatzen ez du asmatu, baina lan asko indua, asko eman dio atzea, eta oso guztua. Bueno, Intza, 3-3, hori marka da, legilako 2 ondo irabazita, Garko asko sufrituz, hemen jokatu den aspaldiko partidiriko gorna, ia ordu betera, 56 minutu, baina hortza bete finalean. Zuekin kontatu behar da finalerako, ez dakik guztiak izango diren bihar, baina... A ber, ikusiko dugu bihar, akigu final gaur eukiko dugula, baina, bueno, gu gaur bestela lanea etorriko gea eta ber zeiten den larun baten. Janesek esaten zian, ezakila, bihar etorriko den, edo akaso etxetik ikusiko duen, ze hemen dagoen girarekin ere mezi du onuntza etortzea. Nik pentsatzen dut etxetik ikusiko dutela, etxen lasela zai ikusi, ber,
zein kontatu katzaigun, eta holaxe. Ja, prestatu larun Zegiro bateak. jarri zuen eze ambiente, Bai, gaina ezagun asko eta familiko asko eta etorri dira ikustea, eta oso politia da. Oso politia da. Bueno, joan hasi izan diot, igandean finalak ameketan direla, eta gaur ere pasatu da, zeitaitan zirela partidak, baina zeira laurde gutxi derako, ez zegoela sarrerarik. Beraz, sarrerak enkargatzueko eta goiz ibili, eta ezin dituzorek enkargatu, ahi eta tozela lehen igandean goizean. Larun bat goizean, markatu, larun bateko Larun final. baten da, ez? Bale. Gaur demo basontek intorri familikoak eta eskerrak, ikusi du kanpon jende pilatzeola, esperon sortzeko, eta torriko gara, nahiko den bokin, eta holaxe, agertziten den. Baintza Garaño, eskerrik asko eta zorionak beretan, sekulako partia jokatu zu Laurok, baina berez ikizuk egin duzuna aparta izan da. Zorionak. Eskerrik asko, ale. Bueno, hau bi irabazleak kontatu digutena, nahi nuen, Arkaiz Muroa gurekin izatea, baina ez dakit, segurunek aldagaletara joango zen, enpresaz joan da, guk ere atxein txiki bat hartuko dugu, eta laster gerazuekin. Rekalde eta Pestegia, Fernandez eta Sotil, elite mailako finalerdia, Rekaldek irabazi berri du amezketan txapeldunen txapelketako buruz-buruko finala, eta kontuz horrekin, pelotari honekin, laster agian profesionaletan izango dugulako. Orantxe arte. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundu batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100 milioi pertsonek ikusmena galdua dute, eta horietako 100-tik 90 prebenitu edo sendatu daiteke. Baina gizarte zaurgarrienek oso gaitz dute begietako tratamendutara iristeko. Munduko Begiak Fundazioan kalitatezko arreta oftalmologikoa mundu guztira datzeko lanean ari gara. Hainbat pertsona itxu gera ez daitezen trata ezinagatik. Inor ez dugu atzean utzi behar. Horregatik, gure proiektuak eskualde baztertu eta laguntza gabei luzatzen diegu. Errefuxiatu eta desplazatuen kanpalekuetako biztanleei. Osasun egitura inklusiboak eta jasangarriak sortuz eta sendotuz. Bertako profesionalak hezi eta berrikuntzei bide emanez. Prebentzioa eta antzeman goiztiarra sustatuz. Arreta, tratamenduak, zein kirurgiak eskainiz. Garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatuta ekiten diogu. Osasun eskubideak bermatzeko ahaleginekin batera pobreziaren aurka ari gara. Hezkuntza eta genero ekitatea defendatzen dugu.
planetaren etorkizunerako neurri jasangarriak sustatzen ditugu. Eta elkartasun sareak josten ditugu berdintasuna zein lan baldintza duinen alde. Munduko begiak milioi bat pertsona baino gehiagori eman dio arreta jada. Eta askoz gehiagori luzatuko diegu. Ikusmena suspertuz, beraien autonomia berreskuratuko duten milaka pertsonei. Ikasteko, lanerako, beraien bizitza eraldatzeko. Gogoan izan, itxutasun sahiesgarriak daude. Hori, elkarrekin aurre egin diezaiokegun mundu mailako erronka da. Konta dezakegu zurekin? Puesto en esa gran final del sábado 30 de agosto a las 11 de la mañana. En este caso, esta semifinal de élite masculina la jugarán Recalde y Apesteguía en contra de Fernández y Sopi. Gogoratu bestalde bihar arratsaldeko 6:00 bigarren finalerdia jokatuko direla hemen Antiguako pilotalekuan. Recordad que mañana se juegan las segundas semifinales a partir de las 6:30 de la tarde aquí en el Concón del Antiguo. Bueno, oraindik aurreko partiduak utzi diguna Augusto onarekin. Bueno, ez aurreko partiduak, aurreko partiduek biak. Emakumezkoenak, finalerako txartela lortu dutenak, Maialen Etxegarai eta Nara Gamindek 22 eta 20koaz, 37 minutuko lehiaren ondoren Augusto ona utzi du. Eta bukatu berri den promesa mailakoak, honek oraindik eta ere hobea. 58 minutuko lehiaren ondoren, garaipena Joanes Estauk eta Intza Garainok 22 eta 21koaz Arkaiz Muro eta Handika Santestebanen kontra. Irabazleak oso ondo, galtzaileak oso ondo, pena ematen zian Arkaiz Muroak egindako 13 tanto, jokoan 12, sakearekin bat, egindako 13 tanto, eta bere atzelariak ere Santestebanek oso partiduna jokatu du. Atzelari izateko aurrean nola bukatu dituen 2 tanto, eta jendearen marmarra horixe da, ze partiduna, ze ondo jokatu duten, eta ze gustora gauden. Eta nahi genuke, 3. partiduak ere antzeko zerbait izatea. Mikel Aranguren gurekin komendarista lanetan, Mikel, eta esaten nuen, jendearen marmarra eta komendari horixe dela, ze partiduna, ze gustora utzi digun, aurreko partiduna. Esate genuen, 58 minutu izan dira, baina denak adi-adi egon, eta esan nahi du, eskizun handi. Partida handia benetan, eta oraingoak ikusiko dugu, ze ematen duen, baina bueno, ematen duela, pelota zaleak gustora aterako dela, ez dagoa dinolako zalantzarik. Asko espero dan partidu hau bai, pelotari handitu. Bueno, bi final
pelotein aurkezpena egitera doaz, eta esango dugu hori ditugula Gerriko Gorriz, Xabier Rekalde Bizkaitarra, Dima Jaiotakoa, Una Xapeztegia Elizondokoa, bere egita Unai Apeztegia gaur egun Baikoko teknikaria, bere garaian pelotari profesional izandakoa, hemen da, aidare partiduan, Gerriko Ordinez, Jorge Fernández, Herrio Sarra, Fuenmaiorkoa, Julen Sotil, niri kosta egiten zait Sotil esatea, baina ala zan mehar romendata, Julen Sotil esango dugu, Betelukoa. Lau pelotegien aurkezpena egiten, eta leheno esateken nuena, ia gaur ilunpen alderako gerala ez dauka dudari biken. Behatzi alardi gutxi dira, eta ea pelotarien zat ez duen inolako eraginik, argiak, hemen argi naturala orantxartik izan dugu, baina hemendik aurrera bakarri piletalekoa duen argi artifizialarekin, da espero dugu ere, zuei irudiak aparteko arrazarik gabe egizte. Tropelenak initze egiten haitu naiz partidua maieran eta behak esatezunean aurren txoko alden jokaldik eta jarraitzeko iuntasuna eragozen ez zitzaio da. Hori gainere orain, mendik ordu hor dira edo orduan atera kontu. Bi aurrelari hauek elektrikoa dira eta tita tanto egiten saiatuko dira. Rekalde eta Apeztegia ukautako bi partiduak irabaziz iritsi dira finaleran, lehenengoa kosta egizitzaien, 22 eta 21, bigarrenan 22 eta 13 irabazuten, eta Fernandezek eta Sotilek lehenengoa irabazi, Zubizar eta Latmaren kontra, eta gero bigarrenak galdu egitzuten, 13 eta 22koaz, eta arrokontziren, aurreko asteazkeneko telebistako partiduari begira, ze maitza pasatzen zen eta ea irabazten zuten Apezetxeak eta Lozak, irabazten bai eta finalerako txartela, finalerdietarako txartela barkatu lortu ere. Sake Herrio Sarraren zat, Jorge Fernández entzat. Presgo, gure kronometroa bedo zan. Martxa jortzeko. Lau peloteriek Erne, baina bat ez ere Erne. Xabier Rekalderek. Amezketako buruzburikoa irabazi berria, azperen esonetara lanean ari dena, eta gertaliteke 2025 ontan debuta izatea. Sotilen pelotaka da. Bolea Apeztegia. Sotil. Errebotera doa, Bolea Apeztegia ondo. Atzalerin arteko lehi eguzten erikera. Bolea Apeztegia. Fernández pelota bila iruter dira. Atzera. Apeztegiak zeitik utx. Lan handien Unasek horatzetik, eta Sotilek dominatu indudula, Fernandezek golpe bizia daka, atzea jokatzeko. Esan dezun bezala, Rekalde olatu gainen dabil, seguru saiatuko diala Rekalde ekiditen. Berandu etorrien ari izango dugu, gaur gorekin komendrizta lanak egiten, Mikel Arenguren dugula. Pelotaria izandakoa, pelotaria dena, Mallorcan egin dituna orain lau egun hemen auzoka dugula eta pilotalikoa beste inar baino ia hobeto zakutzen du. Tanto jokoan Rekalderen ezkerretik paretakoa, tanto! Bikaina, Ederra izan da. Aurreko astean... Lehenengo aukera izan duenean, tanto mi. Aurreko astean, esaten nintzen, Iñatu Liziaga eta Bernaula kontrare erakustaldi handia intzun, batez ezkerrez. Eta horre bai, peñezkerria firmatuko luken nuko tanto. Hor da Xabier Rekalde. Zake atera. Ezkerra Sotil. Ezkerrez Apeztegia. Zabalean Sotil. Iztuñez. Sotil. Zutik. Apeztegia. Sotil. Rekalde Zutamanos. Sotil. Rekalde Zabalera moztu. Asa Fernandezek. Apeztegia. Fernandezek aukera. Txokoan ederki engainatu. Ara, Apeztegia iritsi eta eman. Sotilek atzera. Rekaldek Zabalera barruan da. Fernandez. Bolea Rekalde.
Sotil ezkerrez. Rekaldeko esagainez. Sotilena kanbora. Ze pelota eraman duen Unai Apeztegiak. Bai, oso ondo aurrean jozun da Jorget, oso ondo utzi du, baina Apeztegia Urdinek beren ustez seguru tanto egindako zakotzen zutela, baina ez. Ez zegoen egin. Hemen aurreko partidun bezala garesti hongo, garaipen eta tanto. Rekalderen seke Zabalera. Sotilek jaso. Apeztegia. Rekalde gantzeuz. Fernandez txokoan. Rekaldek txokan moztu ederki. Jaso Fernandezek. Apeztegiak eskatu. Ondo utzi Rekaldek atzera. Elizendokoak. Rekalde. Txokoan. Fernandezek jaso. Eskuinez Apeztegia. Bosteretik Sotil. Ezkerrez Apeztegia. Zabalera moztu Fernandezek. Rekalde txapa gainean. Jaso Fernandezek. Rekaldeko esagainez atzera, tanto. Ederra tanto airuta bateko. Bai, ikusten da, Rekalde sartzen danen martxa bat hori azkartuten da peloteo, Iruta bat. Bueno, lehen esan dizuet, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, lasai bidali, eta batez ere kontatzen baldin badiguzue nun ari zeraten, nundik ari zeraten torneoa gaurko partida jarritzen lasai. Bate dio, Zorionak Joanes desde el Valle de la Serena, Maiabia, Euskaldunak. Egur Rekalde, haupa dimetik. Apeztegiak eraman. Fernandez. Apeztegiak ezkerrez. Fernandez. Sotamanoz Rekalde. Ezkerrez Sotil. Apeztegia. Sotil. Rekalde gotera iruterritik. Moztu txekoan. Ezkerre jaso Fernandezek. Atzera Sotilek. Rekalderen gantzo Zabalera jaso Fernandezek. Biparetakoa hori atera balitze jo, baina ezinezkoa zen hori ateratzea. Konfiantza. Rekaldu den bigarren pelota. Konfiantza handikin dabil eta pelota txarrik ez da Rekaldentza, baina defenditzeko pelota zen. 2-3. Baina, bueno, ritmo handia jartze, baina kostako zaila, hauek austeare bai. Gina gorra dira eta gauza asko ingarko ditu, Rekalde giratzen. Jorge Fernández, Telmaiorkoa. 23 urte sake atera du. Ezkerrez Rekalde sartu da sakea, baina galdu. Garantzia puntatzen digun tantoa da. Sake egindako partiduko lehena. Eta neurketako bigarren berdinketa. Bana egon dira, iruna daude. Fernandezen aitare bai, pelotari izan dagoa. Nola? Fernandezen aitare bai, pelotari izan zala. Apeztegiana bai, baina Fernandezen bai. Hora da ba Fernandez. Ezkerrez Apeztegia sake erantzun. Eskuinez Sotil. Apeztegia. Sotil zeiteritik. Ezkerrez Sotil etxokora. Rekaldek ezkerrez jaso. Sotil. Bostetik Apeztegia. Ezkerrez Sotil. Zabalera moztu Rekaldek, tanto. Ez du jaso Fernandezek pelota, ez nazatera jasotzeko modukoa zuenik, baina bueno. Handi eman dio Rekaldek eta... Bai, ez gainerakoan ondo jarri da pelota hortara, baina ez dituz. 4-3. Sakea Rekaldek Sotamanoz, Fernandezek gora. 5-3. Ba, begira, aurlari bakoitzak sakarekin tanto bat egin du, eta bera beste aurlari galdutakoa. Fernandezek egindakoa Rekalde galdu du, eta Rekaldek egindakoa Fernandezek galdu du. Rekalde sakean. Sotamanoz, Fernandez, Apeztegiak atzeratu. Eskuinez Sotil. Rekalde.
Ezkerrez Zabalera Fernandez jaso Rekalde. Sotil. Ezkerrez Apeztegia. Sotilek azeratu, bolea Rekalde txokoan. Fernandez jaso. Apeztegia. Ezkerrez Fernandez. Zeitik Apeztegia, gantxo Zabalera Fernandezek. Jaso Rekaldek, jaso Fernandezek. Rekalde biparetakoa ez, txokora. Fernandez Zabalera, Rekalde badoa, ez jaso. Oso na, Fernandezen jogaldea errazpezitik. Fernandezen tantoa. Eta lana hemen kantxako zaintzaz arduratzen diren mutiko entzat. Hor, iman batekin egoten dira arbel baten peloterin izena jarrita. Pelota da bete-betean joan da arbel hortara eta izen guztiak libratu dira. Ja alperrik, ja denak ezaguna dira. Bueno, hirugarren partidukoa gehinez. Sodaman osak erantzun Rekaldek. Sotilen pelotaka da. Apeztegia. Sotil. Apeztegia. Sotil, laugarren badotik. Ezkerrez. Apeztegia. Sotil. Errebote ondotik Apeztegia ondo. Lautik. Sotil. Rekaldek atzeratu. Sotil lauterretik. Zeigaren guazatik. Apeztegia. Aso Sotilek ezkerrez. Apeztegia Zabalean. Sotil. Apeztegia txokora. Ezkerrez atzeratu Fernandezek. Apeztegia. Ezkerrez kantxak dira moztu Fernandezek, ondo jaso Rekaldek. Sotil. Rekaldek ezkerrez zairez atzera. Sotil bostean. Rekalde Zabalera. Ederra, ederra. Segi eta lau. Okuak indaola, txispak indaola. Segi eta lau. Horregan ametzketa ere bai uste erakustaldi handi bat emotzula finala. Eta bi eta hiru erosamatik abazatzen da. Rekaldek indartzu Zabalera Fernandezek ondakatzatik jaso. Apeztegia. Fernandezek ezkerrez zairez atzeratu. Rekaldek lauteritik airez eraman. Fernandez boleaz. Apeztegia aurrera torri da, berak irutik Zabalera jokatu. Jaso Fernandezek. Rekaldek zartako atzera. Sotilek ezkerrez arazuekin eraman. Rekalde domina zaile. Dejala txokoan. Tanto Rekalde. Zazpi eta lau. Berentzik Rekaldea idan markatzen, baina Apeztegia ere jutzeit. Oso ondo Apeztegia. Aurra gertu datzen eta muntik endu. Daka Rekalde. Sotamano Fernandez. Rekalde boleaz, txokora. Iruti Fernandez. Botera Rekalde. Bostetik Sotil. Rekaldearen biparetako. Ze izan dago. Bikaina. Erakustaldi bat aida bat, no? Tanto bat gaudu, aipatu dugun biparetako gura, baina, bueno, gainerako postitak, Mikel. Egin ditugu gainerakoak. Dena. Zein baino zein dira. Rekalderen sake erdira. Sotilek erantzun. Ondo komontzen dira digorriak, eta Apeztegiak eskatutako ondo utzi. Rekaldek errebotetik ondo eraman Sotilek. Rekalde beste bat atzera, ezkerrez zairi Sotilek eraman. Rekaldek botera irutik. Ezkerrez Zabalera, dejala hotxegi Fernandezek. Zortzi eta lau. Zerbait aldatzen saiatu gaur Fernandez. Barru eta lan egiten minik egiten nahi. Zena peloteriek, auzotik ditugun tabarrentatik bueltaska bat egiteko aukera. Hemen pelotalekua jendez lepo. Jendea sartu dela 3 ordu bada, orain 3 ordu zegoen ja pelotalekua beteta. Mikel, eta... Jenda mutuko gaur eta Ez. partidu oso onak eta baingo...
13 tanto. Bakarrik batzu jarraitzaileak ez da, Muroren jarraitzaileak egixe egongo dira apenas. Beti bai. Bereziki Muroren, esan Destebanek ere bai, noski. No? Erandu Torrienari, betiko goratuko dugu, emaitza. Maialen Etxegarai eta Enara Gamindik irabazitako lehenengo, 22 eta 20. Izan Ibarrola eta Olaz Ruiz de la Ramendiren kontra, eta bigarrena aparta izan da. Joanez Estauk eta Garainok irabazitakoa, Muru eta Sant Estebanen kontra 22 eta 21. Ondo azkarra doa, baina tanto bai, onak izaten nahi dira. Azkar da, baina hemen ere, 13 minutuzen 13 tanto. Bai. Rekalderen zozekea. Lautardian egin botea, zaki atera Rekaldek. Zotin, posterian, ezkerrez txakora, eta tanto. Ez duen espero Rekaldek pelota horren bidea hori izango zenik, Zotilek txakora jotakoa. Zotilek puntatzen dio ondareko tantoa da. Kosta beraz, Mikel. Bai, baintxe, sake hartuta pixak gerturatzen dira, Rekalde da ondezela berez sake hartzen denen, biru tantek dut. Hernández, Zota menos erantzun sakea. Rekalde. Zotil. Rekalde gotera. Zotil zeian. Abestegiaren pelota kada hona da. Zotil errodik ezkerrez eraman. Rekalde gotera. Zota menos Zotil ondo. Abestegia. Atzeratu Fernandezek. Abestegiak eraman. Eskuine Zotil. Abestegia. Zotil zeian. Abestegia lautaretik. Fernandez etxekora. Rekalde jaso. Zotil. Abestegia lautaretik. Zotil. Zeitik Abestegia aukera Fernandezek. Txokoan. Erne egon da Abestegia jakorrika joan zen. Fernandezek atzeratu. Abestegia gotera. Txokora. Fernandezek jaso. Abestegia. Zotil zeitik. Ezkerrez Zairez Rekalde. Zotilek eraman. Rekaldek. Pelotaka da atzera, errebotera doa. Ai. Tokitxarrea hor kamara dago. Telebistako kamarak ez dira, mesaderik egin gainerakoan ere ez dakit. Eramateko modurik izango zuen. 10 eta 5. 5 onteko errentarekin. Gorriak asko zazero bat. Rekalderen zenbakiak, apartu. Bai. Egindako zazpitento, galdetako bakarra, bestegeare oso ondo, galdetako bakarrarekin. Rekalderen sakea Zabalera. Zotilek edaman, Zotaman Rekalde. Lautik atzeratu Zotilek. Zeitik Abestegia. Zotil. Abestegiak ezkerrez ondo jaso Zabalera. Jaso Fernandezek. Eskuinez, ara. Ez Abestegia jaso emerita Fernandez entzat. 6 eta 10. Bai, berdinak gaudi ez. Hortasuna eta segi eta hortik saietuko dira partidua behin alde ekartzen. Zakit, mezuren bat bideli lima duzue, berriro diot, orantze daukazuela aukera. Aupa Rekalde arroa beha zurekin. Eta kar ikusten dut. Bestetan ere jende asko izaten zerate. Antigoko partidua jarritzen, baina gaur zuek ere marka utxi zuela orain arteko jendeko pururik handinarekin. Zotudik ezkerrez jaso. Ezkerrez Rekalde. Fernandezek Zabalera. Rekalde kondo jaso.
Ezkerra Sotil Zabalera. Abestegia. Sotil. Rekalde Gairez. Sotil Zeitik. Rekalde Kuotera. Kantxarretik iparetakoa. Ez du asko ireki alare tanto. Bai, Jorge iritsi da jokaldia gotatzen saiatu da kontran. Iska gehiago ireki izan badu, baina bueno. Hore Rekalderantza tantoa. 11-6. Bai, Rekalde, osoi beten da hola. R6 da pelota. Bai egiten ditzen, bai erasoan. Kantxa dominatzen du. Sake Rekaldek. Baina, Zabalean lauterrian bate egin. Asean jarri sakea. Botilek erantzun. Abestigeren pelotakada arrebotera doa. Botilek ezin. Abestigeren meritoa. Arrebotean jarritako pelotarekin. Eta markan joan. 12-6. Partidutan Rekalde lana goraipatu dugu, baina Zeitilaz txapelketa maite nahi dela, eta bai oso sendo eta oso ondo. Rekalderen zazakea. Zakearekin aurrenari bakoitza bat egin du. Rekaldek egindakoa Fernandezek erantzun gabe utzi eta Rekaldek egindakoa Fernandezek egindakoa Rekaldek galdu duen izan. Fernandezek Zabaletik txekora. Rekaldek jaso. Amairu eta zen. Zerzetorren, harri bat intzaio pelotei gaztotu inda eta penaldi bat hartuko eta dinamika hausten duen partida atzeen pelotariak. Zemat hitzik dute pelotariak eta hori ikusatzen zegin ikan. Aurreko portian bezala, orain ere bai. Elkarrekin beti dago zer komentatua. Orain Rekalde eta Abestigiari diren bezala. Elkarrekin solasean. Bai, Rekalde eta Abestigiak ere Fernandez eta Sotil ere bai. Amairu eta Rekalde eta Abestigia zer esan handik ez dugu, eta beste animatu ondo edialako eta hola jarretzen. Urdinek buru uste gehiago haber Goku nola destifratuko duten, nunin bilatzen. Ikusten dugu, Fernandezen aita gertu dut zaiela, holku batzuk ematea. Kanpotik beste gauza batzuk ikusten dut, hor beroan ikusten dira. 13-6. Zelan hona egiten hori giren egunero bezalaxe hemen ditugun kamera eta realizatzaileak Inigo Etxenike, Ander Etxenike, Manes Crespo, Manes Alkezar, Xen Labiano. Lan aparta, ze ondo ikusten den, Bragari. Daiteke eski afizionatutan ematen dituzte txapelketetan, ondoen ikusten den antiguko dela. Ba, paino gehiago esaten bazela, honek etzakoak beste dozen telebistarien bidearik, ETV-en bidearik ez dago honek ez. Eta esatariak ere ez edinaki. Bueno. Komentarista zonak. Rekalderen zazakea. Partidua 13-6. Rekalde sakea. Zotamanos Fernandezek erantzun. Rekalde Kuotera laugarren duenetik. Sotil. Rekaldek atzeratu. Zabalera Rekaldek, barruan eta tanto. Bikaina. Beste hor. Tximista dutela ateatzen pelota zutik. Ezintzaio pelota aukeran utzi Rekalderi. Badakizulako, ia seguru, aberia egingo izan. Baina arrazatzen ez dara irutik. Indarra behar da eta Gaitasuna. dena. Erraztasuna, hain erraz egiten du. Sotilak jaso. Rekalde. Sotil. Abestegia. Sotilen pelotaka da. Erreboteko zuloa. Abestegiak atera. Fernandezek utzi. Sotil laugarren kuadrotik. Abestegiak ezkerrez. Kaso Fernandezek ezkerrez. Biparetako orain Rekaldek, Zabalean nahi Fernandez kanpora. Jokaldi egin izan du,
pelota harrapatzearekin ez dako forbatu buena egitearekin ere ez. Harrapatuta jokaldi egin egizan du. Jokaldia eta zan. Rekalde gaurta behartzeko, naizea guzti asko zehaztea. 15-6. Rekalde sakean. Zabel atera du, zarantza da, gat? Buena. Justukoa. Baina bueno. Erakustaldi bat. Ara, errepikapena. 16-6. Sotilesek erantzun. Rekaldek Zabalera, jaso Fernandezek. Rekalde txokora, tanto Rekaldek. Jokoan 10 sakearekin bi, guztira 12. Eta azkarrak argiagatik Mikel nahiko bizkorri joan. Zuk esan duzun bezala hor txokoan, hormaren bezgune hortan pelotare oso nik zen. Baina bueno. Rekaldek airez, zotaman ozen, Fernandezen iparetako bajone izan du, baina galdu egin du. Eta 18-6. Harrapatu nahian da, zentabitatik zerbait ezberdin jaitea saiatzen. Sakea Rekalderen zat. Zer du sakea. Ostetik etzera jarri, Sotilek erantzun, Rekalde jetxi, Fernandez jaso, Apeztegia, etzeratu, Sotilek ezkerrez, Rekalde pilota Villalaugarren padrora, Zabalera jokatu, jaso Fernandezek, Rekaldek indartsu atzeratu, ezkerrez Sotilek eraman, Fernandezek aukera, txokoan utzi, Fernandezek jaso, jokatu Zabalera, Apeztegiak bildu txokora, Fernandezek atzera, Rekalde, Fernandez, Zabaletik atzeratu, Apeztegiak ezkerrez etxokoan, jaso Fernandezek, Apeztegia, Sotil, Gosteretik, Rekalderen bolea, txokoan moztu Fernandezek, tanto, Rekaldek ez zikoso, Urdilen aldeko zazpigarna. Bere bete inda, bukaerako, inbeste ritmo sartzen da... 10-5 egon dira, 8 eta utxeko partziala sortu dute gorria. 7 eta 18, atzegena. Gorria entzat. Ekit, tarte honetan, nien bitartean mezurik iritsi duz egun edo ez. Unikamente. Egia aski ikustoko nukenik bintzat irratian aitu zelik eta orai ere bai. Manuel Mitxelenaren mesua, Marquito Rubio, ¿dónde está el hermano bueno? Que no se necesita. Bueno. Esan dakoa, nahi baldin mezuren bat bidali, lasai bidali, guk irakurriko ditugu, beste utxarte bat daukagunean. Momentuz, sakea Fernandezek. 7 eta 18. Neurketak 26 minutu. Fernandez sakea. Jorge, Juan Mallorca, 23 urte. Sakea atera du. Apeztegian erantzuna oso ona. Sotil, 5. kuadrotik. Apeztegia. Zabalera moztu Fernandezek, jaso Rekaldek, Fernandezek aukera. Ezkerrez atzeratu. Apeztegia. Fernandezek txokora, badoa Rekalde, jaso honek ere txokan utzi, tanto. 19 eta 7. Gauza askin gara, Biar etortzeko asmori, Mikel?
Bai, bere partidu bikaina du, partela Zantzulei, goratuko izut, bihar 6 herritan direla partiduak estekoak, eta bihar emakumezkoetan Goiuri Zabaleta eta Mendiburu, Arraiza eta Arasunen kontra, Arraiza gainera mentxe auzokoa, gero promesa mailako finalerdian Ibarluzeak, Anseko Etxebarria, Leonet, eta hirugarren partiduan Apesetxe da Loza, Lizeaga eta Bernalaren kontra, Perrenzek egindako tantoa bi bitartean hemen, 8 eta 19. Hori ezin izan du Rekalde jaso. Taka Rekalderentzat. Zotaman hau Rekalduren antzena hona da Zotil Apestegia bostetik Ezkerre Zotil Oskoiniz Apestegaren pelotaka da errebotera Zotilek eraman Rekaldek mozu Zabaleta Zotamanos Fernández, jaso Rekaldek, Ezkerre Zairez, Fernándezek boleaz Apestegiak eraman, gora. Eraman esan dut, baina ez ematen zuen bai, zailagatuko zela, ez zailagatu. Beheratzi garrina ordinen zat. Beheratzi eta beheratzi. Jorge Fernández entzesake. Erabati jundu. Segurunik zauden tokietan ere ala inunduko zuen. Era bat. Apestegia sake jaso. Fernández iparetako ederra. 10 eta 19. Jorge Fernández entzesakea. Zakarekin tanto bat, eta Rekaldek bi. Ezkerrez Apestegia sake jaso, Fernándezek txokan utzi, tanto. Ez da justu hori nahi zuen egin, Zabalela botako zuelakan Rekaldek Zabalerako bide hartuta, badazpada Apestegia atzetik etorri da, baino ezin pelota jaso, 11 eta 19. Jokoan finalerako txartela, momentuz bi bikotek lortu dute finalerako txartela, emakumezko mailan Maialen Etxegarai eta Enara Gamindek, eta promesa mailan Joanes Estau eta Intza Garainak. Orain, senior mailako lehenengo txartela erabakiko da. Rekaldek Zabaletik, Zotil, Lauteretik, Rekaldek, Ezkerrez moztu Zabalera, Jaso Fernándezek, Rekalderen bolea, Zotilek txekoan, Rekaldek atzeratu, Zotilek ezkerra irez, Apestegia aurrera pelota bila, biterritik, Zotilek jaso, bolea Rekalde txekoan, Fernándezek txekoan moztu, Rekaldek jaso, Zotil, ezkerra Rekalde, Fernández, Apestegia lautik, Bosterian Zotil, bolea Rekalde txekoan, Fernández txokotik txokora, tanto, ondo Jorge. Bueno, bost eta utxeko partziala, Mikel? Bai, Jorge Berandutxo za, suspertzeko, baina, bueno, ez da gaizki. 19 eta 7 galtzen, 12 eta 19. Jorge bea zua, zabe goaletan probatzi duten, aurrean hasten. Horri gatxera eskatu duen. Hogeita 12 minutu partiduak. 12 eta 19. Ze gustu ematen duen, begitu zer realizazioak agon. Mikel, hemen lau kamera, pelotariak aukien eseritakoa, frontoioa ikusten dena, aukikoa beste irudi batekin ikusten ditugunak, beste irudi bat, bueno, hori ikusten ditugu, guk
lau irudiak ikusten dituko hemen. Ondo hornitu. Oso ondo. Bere garaian erronka izan zen. Streamingaren aldeko apustu egitea, baina... Zaski gainea izango zen, Atu Maiako lehenengo txapelketa streaming. Bai. Hortara materiala erosi eta inbertsio bat egin zen, baina garbi dago probetxuko inbertsio izan zela. Danak joan gara ikasten emankizun hauetan eta zu guztion segurunik onerako. 12:19 sakea Jorge Fernándezek. Apestegia. Sotil. Ezkerrez apestegia. Frantzez Zabalera. Azo Rekalde. Apestegia. Ezkerrez Sotil. Sotil Eskuminez. Apestegiak. Sotilek ezkerrez. Rekalde Kotera. Ekoan. Fernández jaso. Teitik apestegia. Ezkerrez Sotil. Olea Rekalde Kutz. Galdu duen bigarren pelota. Horri gutxi gatzen zaio, baina hanik aldatzen nahi da, eta batzu dutia lortuko guri jartzen horriak. Pelotarien zelana, Mikel, baina guretzat, bai, ja, 3 orduz hemen ari gara esildu gabe, zeirak eta 20-22 hasi gara, eta pelota zareak guztori izango da kondo, Rekalde. Sotilek txokan utzi, Rekaldek aukera, ezkerrez Gerria sartu pelota atzera, Sotilek airez, ezkarrumen gora. Hemen bukatu daba urdinen bolada. 6-8 partzialarekin. 19-7 galtzen egotetik, 13 eta 19 kondo dira. Eta orain, 20 eta 13. Rekalde ari da hemen aldea markatzen, nahiz azkenengo tantoetan. Fernández oso ondo ari den. Rekalderen sakea. Zota manos Fernández. Rekaldek ezkerra irez. Ezkerrez. Bote txarra egin dio, baina ondo apestegiaren egon da. Ezkerrez Fernández, apestegiak atzeratu. Arazoak Sotilentzat. Ezin eraman, apestegiaren zatantoa. Rekalde abiadurak arreta gehiago deitzen du, baina partidare oso. 21 eta 13. Rekalde apestega animatuz. Sake atera, Sotilek erantzun. Atzera apestegiak. Atzera Rekaldek. Sotil, bosterdian. Apestegia bosterritik. Fernández engantza Zabalera, Rekalde jaso, Fernández. Oso gertu da baino eraman, apestegiak aukera. 3. kuadrotik, atzera Zabalera, azkena izan liteke, eta azkena izan da. Apestegiaren zarte, azkenengo tantoa, 22 eta 13. Nagusitasuna erabatekoa, Mikel 37 minutuko partidua. Estadistiketan, Rekaldek egindako 13, 2 pelota galdu, Fernándezek beste aurrelariak egindako 8, 3 pelota galdu, atzelaritan apestegiak egin 3, 2 galdu, Sotilek bat egin, 2 galdu. Zer komentario? Bai, markagailuak argiak usten izan dira, aurrean eta atzean. Zimarratzeko Rekaldeen jokua eta Rekaldek sasoia, baina itzait apestegiak oso ondo lagundu diola eta atzean askoz gehi izan dela baitaren. Merezitako finalistak.
Mikel Aranguren eskerrik asko, bihar hemen ikusiko gara, gu hemen izango gara neurketa komentatzen, orain promesa, elite mailan nagusi izan diren protagonisten bilagoaz. Xabier Rekaldek eta Una Xapeztegiak ze kontatzen diguten. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, gurekin irabazleetako bat, Xabier Rekalde, Gabon esango dugu. Gabon. Pozik, ez da, finalean. Oso pozik, finalean egonda gaina, nik uste partidu hona egin dugula bai Unasek eta bai biok, eta finalari begira oso gustora heltzen gara, konfiantzakin, eta larun batean dana emotera etorriko gara. Tanto ederra asko, baina batez ere azer ritmoa jartzen diozuen partiduari. Bai, bueno, hori da nire jokatzeko era, ez? Ritmoa jartzea, lehenengo apurua tanketara luze jokatu edo, kontrarioak behartu eta gero aukera datorrenean, tantoa amaitzen saiatu. Rodaje honarekin, 3 partidu, 3 irabazi, finalerako rodaje hon bada, eta gainera batez ere elkarren arteko konfiantza, konpenetrazio hori asko balio du. Hori da, lehenguneko elkarrizketan be hori esan nauen, apurka nik uste bikote moduan gorantzagoa zela, eta bai, egia esan finalari begira konfiantza oso zeltzen gara eta ia ondo dan. Sekuelakoa izan liteke zure astea, ezta? Amezketakoa ia esan egiten bezala goledarekin irabazi, eta larun batean hemen, finala irabazte baldi baduzu, sekulakoa. Bai, egia esan nik uste uda oso ona egiten nabilela, zizurkilen be 3 partidu irabazi eta txapela irabazi neban, amezketan be nahiko txapelketa luzea da, 4 partido dira, eta egia esan eskuak eta oso ondo daukadaz, uda partean igerten da hori be, zirkulazioa eta hobeto, eta larun batean irabazi ez gero uda borobila. Azperekin gustora. Bai, oso gustora. Eta esango izuz, azpekoak ere zurekin oso gustora. Hori galdetu bako jaki, baina nik uste oso gustora joaten az internetan eta posik. Aurten debutatzeko moduan? Ez dakit, horrek nire lanak ez dire. Ni momentuz gonbidatzen diaten txapelketetan aldan papelik onena eman, eta hori hortan gabiz. Garbi dago, sekuelako ilusio egingo lizukela debutatzeak, eta horten baldin bada hobeto. Dan hori ilusioa egiten digu, eta egia esan ilusio handia da hori. Bihar dago beste finalerdian la ikusten duzu biharko partidua. Bihar Apesetxea Losa eta Liceaga Bernaola, egia esan nik uste bi bikoteak maila handikoa direla, aurrelaria biak ritmo handian jokatzen da horie, partidua apurtzeko doaiak dauzkate eta atxean be zelango atxelari bi. Egia esan oso partida polita izango da eta seguro jenteak asko disfrutauko dagoela. Eskerrik asko, sorte datorren larun baterako, badakizu sarrerak hartzeko familia eta lagunak oso garaiz etorri beharko dutela eta bestela telebista beti horrekiko duzu. Hori da, goizetik etorri beharko gara. Eskerrik asko. Zorionak. Habertze kontatzen digun, Unas Xapeztegiak, Unas, zorionak. Mi esker. Finalean, pozik. Oso pozik, bai. Lortu dugu, nahi genuna eta orain, zer moduz finalean. Ze ondo konputzatzera biok, Bai, lehenbiziko gunean koste bintzaitzen gehienak kostatzaikun, baina egunetik egunera nabaitzen da ez, hobe goazela, hobe entenitzen gara eta gustora elkarrekin egieran.
Gusta ikusten ditut partiduan. Atzean ondo, seguru asko eman, definitu ondo, aurran ere asko ibilizera, eta ondo bukatuz, ondo. Bai, gustora, hasieran bentaja txikiot hartu dugu, eta hor, ja, konfiantza gehiago hartu dugu azkenan, eta hor gustora joan gara, bai, biak ere. 3-2 irabazeak asko esan nahi duzuen alde. Bai, azkenan, bueno, lehenbiziko alarra irabazi genuen, eta hurrengoak, hobeki jolastu dugu, eta, bueno, finala gogorra izango dugu, hasi que hor, hobeki jolastu horko oraindik, irabazi nahi badugu. Bueno, finala larunbatean, bihar jakingo duzu, zeinen kontra, nola ikusten duzu biharkoa? Gogorra bihar ere ez, biak ongi jolasten badute edoznik irabazte aldu, igual favorito dira PZ Txaloza ez, egin duten txapelketagatik, partiduz irabazi dituzte, eta, bueno, baina ber, irabazten ere gogorra izango da, bietako edozein, eta irabazi nahi badugu, oso ongi jolastu horko dugu, eta, zer moduz. Eskerrik asko, zorionak, eta larunbatean, ze pasatzen dama. Suerte! Vale, mi esker. Bueno, hauxe gaurko gure emana, 3 ordu luzez zuekin, gustora izango zinetelakoan, gu oso gustora izan gera, eta bihar, 6:00 aurrena emakumezkoen finalerdia, gero promesa mailakoa eta gero elite mailakoa. Eta bihar, gaur bezala naiz partiduak 6:00 hasi, 6:20 aldera zuekin bat egingo dugu. Eskerrik asko horri zategatik, Gabon!